Egunon, antiguotik larun bat goiz honetan. Egia esan, gaur 8 ginen hemen egotekoak, baina eguraldia era bat bihurritu zitzaigun, eta ez genuen finalaiek ematerik izan. Gaur, eguraldi hobeseago daukagu, eta eguraldiari buruz nire gonbidatuarekin geroxeago izango dut. Gaur dena den eguraldi hobeseago daukagu, eta partidua jokatzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Partiduak dakizuenez 3 dira, eta une batetik bestera, hortxe, begien biztan dauzkazuen neska horiek ikusiko ditugu, aurtengo txapelketari azkena ematen, emakumezkoetan hain zuzen. Kaso honetan, gure pelotariak, Olatz Arrizabalaga eta Miren Larrarte izango dira. Azkeneko urte honetan, hobeto esan da, Iñaki Goikotxearekin egon gera hemen, komentarioak egiten. Zein oberik, bera baino, antigoko txapelketaz hitz egiteko, eta hemengo kontuak esateko ere, bai. Iñaki, egunon? Bai, egunon. Esan diguzu, da eguraldia zaziko gara hitz eginez momentu honetan, bueno, zuen auzo hortan, igeldo hortan, euritantak izan dirala gaur goizean. Bai, pixka mate, baino, ez da zer esan. Amagua bakarrik. Bai, eta goiza ondo jungo zaigu orduan, ez bai, dago? Ala esperoet. Ala esperazu. Bueno, Iñaki, zenbat txapelketan parte hartutako zera zu hemen? Uste dut 25. 25 bai. Txapelketetan jokatu zu? Bai, fallatu gabe gainaz, urte batzutan etzan jokatu, 82an, 72an mundiala zialako torun pelota gutxi zaudela eta orduan txagotuta. Beste gainontzian usteetan eta jokatu dut. 15 urtekin hazen izan da 39 egin utzi. Ze mailatan juvenileta da dena eta? Ez. Ni hazen itzanean son segunda y primera. Bai. Eta jokoten dituen 3 urte segundan, 15, 17 urte egin, da handik aurrea primera jokatu ditut. Bueno, eta anaia, noiz hasi zen hemen jokatzen? Anaia ere, handi 2 urtea hola, bai. Nire 2 urte gaztia bada, eta ere bai, ja 6 urte egin hola zizan. Ue aurretik eta zu atzean? Bai. Nolako frontoia da Antigoko hau? Iñaki? Bueno, berezet izan ditu, motza da, zabaltza marra da, altura ere ezin dizuman, reboti ere bertan dago, eta, bueno, nik ustete danak batzu idi ondo hobeto jutezat jo besti idi, baino jotzaileak ez, eta jotzaileak alde, jotzaileak hemen rebote zartzeo, eta behin atzien zartzeo nean, mina hondile egiten du. Bueno, Iñakik errebotean asko sartu hartzun pelota hemen? Nik sartu? Bai. Bueno, gaztetan gehiago, gaztetan batzutan bai. Baino, gio nik, jendik ezatezu nik hemen ibiltzen ditzala eta, nire nintzen hemen asko ibiltzen. Nik ikasi nuen rebotatzen, trinketian 2 urtien ibilin ditzalako. Iñaki, esaten da, gaurko pelota asko, frontoi askotan, gehiegi ibiltzen dala. Hori neurri batean, hemen mugatua dago. Hemen ez dago izugarrizko pelota ateratzerik. Oia. Bai. Ez da erresa, Gaurko unian hemen pelotak zu nahi izun bezalakoa behilatzen, ez da erresa, Leheno garai batien, bai, beno, azkeneko urtietan dana dia bizi, eta asko ibili, eta ez da erresa. Ze pelotari ikusi duzu frontoi honen tamainara ondo egokitzen zana? Egokitu ondo moldatzen zana. Behar bada jotzaldi handia zalako, baina pelota eramaten artista zalako, zein ikusi duzu? Zein dago zu gogoan? Bueno, nek garai batian, unan nahieta gustatzen zaidan jotzaldia zen, eta hemen hain ondo etzan ibiltzen, baina bai, gio asko zauden, baranderean behare, esan duzan, ikusten dion hor atzian pelotazoa jokotzen, mutuko eskorran nintxalani, hango jenda, hori inpatatu dizian. Baldare, zakatza jaundia zen, da orduan, irabazten zaila zen hemen. Eta zure kontrario hondinak, Iñaki? Kontrariola gogoan? Bai, ni hasi nintzen nien, karo, orduan pentsatu bezu etzala bezala mugatu edadia. Orduan,
berrogei urte arte normalki pelota ja hortxe, erriten zizan oita mezortzi berrogei, eta orduan kontra joa gaziran, dana kontra joa ziren, hon dizan barrak. Beno, nik me jokatu non final bat, Erostar Bita Zalbideen kontra, baldakin, eta geho, pues bueno, geho jokatu ditu ja Gaztiaen kontra, pues eso, Alustizen kontra, eta ja geho pelota ja hundik izan duen kontra. Alde guztietatik etortzen zen pelotaria antigora jokatzea. Bizkaitik eta Napar zure garaian alegia. Bai, gutxillo, Naparroti bai, beno, bestela Bizkaitik eta bakarre mateo beste, oen gehiago dago. Oen gehiago dago. Bai. Bueno, norbaitek jakin nahi balin badu, gaur nondik etorriko zaizkikon pelotariak, finalean Bizkaitik bat. Olatz Arrizabalaga izango da. Herriesatik beste bat. Jorge Fernández. Gipuzkoatik 3, Larrarte, Lizeaga eta Elola. Eta Nafarroatik 5, Olaitxea, Apezutxea, Sarasa, Espinal eta Gazkue. Gure protagonistak, hementxe dauzkagu, Arrizabalaga, Gernikatik dator lehen dabiziko partidua nahiko errez irabazi zuen. Pelotari indartsua da, nire ustez, eta beste muturrean Gipuzkoatik, Bidanitik, Miren Larrarte datorkigu. 18 urte, Bizkaitarrak 23, hau berriz jotzailea baino tantoa egiten batez ere oso pelotari bizia da. Bai. Aurreko urteetan ere ikusi duzu zaineri. Bai, ikusi dut. Nik uste dut Arrizabalaga garbadak ona, gauza guztik ititu ondo. Beste zantzet bate bukatu ditu, bueno, sakatu iztu nien bizten, errestatu iztu iten, da honek hau askoza kompletoa da, ez? Da nik uste destakatu eskarrakin oso ondo manejatzeu, eta bueno, nik uste honek zuma asko ito, azken finean bak izu zen zaten, Bai, tantoa bildu, handik eta emetik, guztian bezala. Bildu, eta hau da, hau kompletua, nahi dut izan garko nien kompletua da, hola. Vale. Principios, partidu polita, bi estilo ezberdin, bi jokatzeko molde ezberdin, baina, bueno, bat bere birtuteekin eta besteekin. Bai, ez dakit aurreko partidetan gutxi gora bera jendeak irabazle zein ematen duen ikusten genuen da, zaten zikuten gero ikusiko dugu dirua nola legokeen gaurko hontan. Beraz, une batetik bestera, goizeko 11 baitoa Antiguako parrokiako erlojua eta dagoeneko pelotariak hemen, epaileak ere bai eta pelotariak noski eta une batez hor aurretik egindako elkarrizketa labur bat ikusiko dugu une honetan. Olatz Arrizabalagarekin gaude, egunon? Egunon, bai. Zer modu zein dalo? Gaur ondo, gogoakin ja jolasteko, urduritasun apur bat azkenin final badalako, baina, bueno, ondo. Eta buruan partiduaren sekuentziak asko pasal dituzu edo? Bai, azkenin, final baten horrien beti aste osoa zauz pentsaten horretan, eta ia zelan jolastuko den bestiek, orden, abertze urtetan da, ja azkenengo partidu gelditzen da, orden, aber. Guk Mireni ez dugu esango zer honako estrategiak ere ezon. Nola jokatu behar zuzuk Mirenen kontra? Nik uste dut azkenin nire punto fuerte erabili behar dutela dela indarra eta atxien mantendu, ze badakit azkenin Mirenek aurrien tanto asko egiten da bezala, eta orden ia bere jokoa ez da beneiten berak, eta nik azkenin atxien mantentzen duten bera. Bueno, partidu amaituta gero kontu garbituko ditugu. Eskerrik asko eta partidu bat. Bale, eskerrik asko zuri. Hoi etxezen dituzten Olatz Arrizabalagaren iritziak, gaurko partidua nola ikusten duena eta bar, eta txistulariak izango ditugu une honetan pelotariekin eta epailekin batera sarrera egiten.
Denoi, eta ongi etorri Antigoko pilota txapelketaren final handia hauetara. Kosta itzaigu aurten txapelketa egitea, baina hemen gaude, final politia hauek ikusteko irrikitan. Eta, bueno, aurten emakumezkoen laugarren txapelketa izango da, banak aurten, 70. urtea, gizonezkoena. Eta gaurkoarekin, 9 jaialdi. Jokatuko dira, gaurkoa 9. jaialdi izango da. Bueno, para que se como ya sabéis, ha sido un año difícil, como comentaba, entonces, bueno, os voy a recalcar un poco el tema protocolo que tenemos que seguir todos para que todo vaya fenomenal, como ha ido en todo el campeonato. Simplemente comentaros un par de cosillas. En primer lugar, que tenéis que tener la mascarilla en su sitio y, bueno, que hay una entrada y una salida en el frontón. Hay una dirección única. Entonces, bueno, la entrada es por el lado del rebote y la salida es por el lado del frontis. Y bueno, pues como ya sabéis, no se puede sentar en donde pone F. Bueno, ya bukatzeko, hasi baino lehen, zozketa bat egongo da gero, inurrita ardoen zozketa bat, promesa eta elite mailako partiduen artean. Hori jakin dezazue. Eta ja, orain bai, jaialdiko lehenengo partiduko protagonistak aurkeztuko dizkizuet. Alde batetik, gaur gure artean edukiko ditugun epaileak. Aurreko epaile bezala, Rufino Recalde izango dugu. Eta azteko epaile lanetan, Mikel Txoperena. Eta emakumezkoen finala honetan jokatuko dutena Gorri arituko dena gaur, Gernikatik dator, Lea Ibarra Metroio taldetik, 23 urte ditu, eta bera da, Olar Arrizabalaga. Eta urrein eta irkoena, Iraniatik dator, Zuberri elkartekoa da, 18 urte ditu, eta bera da, Miren Larrazte. Bueno, aurkezpena egin digudu hiliko bianak, protagonista guztiak hortxe, eta Gorri noskinaki. Zer esanik balduzakiak hemen? Ba, beti, aurreneko zakia dando ikustatzen zaigu ateratzea, Bai. Bai. Bueno, hori Olaz Arrizabalak egingo du. Olaz Ruiz de Larramendi hartu zuen mendean lehen biziko partiduan, 18 eta 9, eta Miren Larraztek berriz Amaia Aldai, 18 eta 15. Bigarren partidu hau nahiko saltxeroa eta beroa izan zen. Iñaki, telefonoz iritzi batzuk jaso ditugu. Bizkaitarraren alde 45 boto daude, eta 26 bakarrik Gipuzkoarrarentzat. Oinbesteko aldea baldago jokuan? Bueno, bai, ni pixka badago, gara esperientziare bai, eta lehen esan dizuten bezala, honek gauza guztik ondo ditu. Final batian betire bakizu, zezatean, nerbiluak eta, bueno, nik uste hau oso kompleta dela, oso kompletu bada. Hemetxe, sakia egiten, Olaz. Eskerrez bidean jarrak. Hortxe, 3 kuadro terdi lauan. Alkarri neurri hartzen. Bai. Gogorro dijoa, Bai. Behotzeko tanto polita. Ona. Bai. Lehen da bizikoa. Gorri. Bai. Bat eta huts. Materiala ze irutu, Iñaki? Oso jokatzekoa, bai. Bai. Pelotak ez du askotiatzen, da orduan ikusteko... Polita, bai. Vale. Bueno, Olaz berriz ere sak egiten. Bat eta huts.
utxe egin du Gipuzkoarrak, eta bai izan Iñaki? Ezkerra oso ondo manejatzen du Bai, Olatzek, bai. Eta hor, biterdin irun uste maiazu, oso Bai. hor naztutzeitu Besteak. kontraiuak. Aha. Bametxe. Gernikako plotaria, Bai. Lehe Artibai Motroilo klubean elkartean dabil, bera zakea egiten, orainkoan motz eta tanto, ondo. oso zakea Oso da, ondo, zake oso ona, bai. Indarrakin eta Bai. dirizi jonakin. Bai. Horregatik esaten dizun, honek gauzak gehienak ondo egiten ditu. Aha. Beste igual, aguanta bukatu igolo ingo, beno gero zake eramaten, o zakatzen, bai. o ondi ez Bai, du, bai. ikusi bestia ez nola zakatuko du, beno. Bai. Zaiatu gira pelota nahiko antzerakoak izaten, Bai. Gizonezkoetan oso tristea da pelotaria menderatzea, eta hemen ere bai, emakumezkoetan ere bai, eta orduan jokatzeko materiala Bai. bizkaitara, ezkerrez. Miren, eskubi. Ez du esmatzen, Ja. eta urdin. Bipa eta txapapera, azpira bota du, bai. bai, txulua ikusi du. Bai. Baina, Azke harrikatze dut, eta beak erreal Bai. duitzen ditu, bueno, eske gustatzen zailo bai, tanto Bai. bukatzia. baina aurreneko tantotan nahiko gor, esan Bai, pelotara bai, etorri bai, da, bai. Bai, pelotak laguntzen du, Bai. pelotak laguntzen duela jokatzia. Aha. A ber, zer nolako zake egiten du Mirenek. Ekarri Olatzek, atzera Mirenek, ondo ezkerre Sotamanoz Gipuzkoarrak, ezkerre sartuko da berriro, zabalera, eta polita Oso tantoa. ondo. Honek potentzi gutxi xio daka, beno ikustea pelota maneja, osea, bi esku manejatzen ditula. Bai. Oengoen arriskatu du, desente, beno oso ondo atazaio. Nik frutu handia ateratzen dio hemen eskubi zabalari, Bai. Bai, hau frontoia zabala bai da. Bai. Miren, zake egiten. 2 eta 3. Ezker zatzera Opa. gora joan zaio bizkaitarrari, eta lehen da Hiruna, biztiko bai. berdinketa. Nik uste berak ere badaukala asmoa alduela. Bai. Askotan ititu, baina 3 behar galdu ditu, ez? Bai. Baina potentzi gehixio da kale Gehixio. mateu, bueno, gaur ez du materialak emozte laguntzen, Bai. betzat. Mirenen alderdi hon, sekunen ez du partidu entregatzen, Ez. Naiztagaz jokatu. Bai. Bera zake egitea. Oso zake ona, oso- eta restu ere bai. Atzera indartsu bizkaitarra. Bai. Bere burua entregatu du bizkaitarra, Ondo. eta Oso, zapatu jokatu eta atzera eta zaizer, eta besteak aukera ikusten baldin badu. bai. Iñaki? Uste, errealo gutxi nahi ditunak, partidu ematen zatek, hondek oso ondo bukatzen du. Bai. Aha. Bueno, Gorroiak eskatu du atseena. atsedena, bai. Ez nekatu gatik mostutzatik bere berratxa. Bai. Eta- Oso, Bai. bai. Iruna egon dira, No, lau eta hau, iru. larra artere ondo aida, pelota. Bai. Bestia beno golpe txigixu badaka, baina aukera dakanien oso ondo. Oso pelotari Oso ondo, bai. txorrotxa da, bai. Baina asko gustatzen zaitean beste puntu bata, inoiz ez duela. Lekuan ere, Bai. aurreneko partidua tarkeza marra eukizu, baina ez zuen entregatuta ezagutxia. Bai. Bueno, Gipuzkoarra izango da zake ateratzen. Beak esateu harriza bala golatzek, esateu askotan finaletan nerviosa eta final asko galdu ditula horrengatik. Bai, Bai. Aha. Hemetxe, Miren. Gorra dira, Nor Bai. baina.
Ezkerra, Larrarteke ezkerrakin oso ondo jartze da, duten erdin. Bueno, bestiak, nik uste bilak ezkerra oso ondo manejatzeko dela, tantua bukatzeko zabaltzeko garatian. Bai. Eta txulua ikusi dutenean, Hoi da. holaxe. Berriz Bizkaitarrazak egiten. Mot, zean, ezkerra zarteko da, ekarri, Oso ondo. ezan pelota erreza, hortxe David, eta Bizkaitarrak Bai. eraman egin du. Bizkaitarrentzat. Saldua gatu da, bai. Defentzia dago, mireneke... Bost eta lau markagailuak oker txikit bat Bai. dauka. Eta konpondu eta bai esan... Defentzia handian dago, honen zakie velozia asko segit jo mate jo. Bai, Olatzek, a ber. Bestiak dirizi jo mate jo, honen velozidadia, Bai, oso onda idarrestatzen, bai. Baina hor dominatzen aztea hor azten da. 6 eta 4 momentu honetan Gorri, Olaz, Arrizabalaga. Esan dizuegu jendearen iritzia inaki Bai. 45, 26 zagoela. Hoi asko da, Asko da. Baina gutxienez jendeak nundik ikusten duen. Nola ikusten, bai. Ez. Horrek zakien mina handik da. Bai. Bueno, zazpitik. Direzi joa eta indarra ematen dio. Bai. Bestiak direzi jo ematen jo, baina ez dio olako potentzia velozidad egizte jo ematen. Dagoeneko zazpitik bi baditu, sak ez dakintakoak. Hortxe, Olaz. Zazpi eta 4. Biainetik etorritako jendeari batako frontoian. Ondo. Eta beira, bai. Oso ondo. Bai. Mirenek oso ondo defenditu du eta bestia egin du, akatza egin du, pelota erresa, no? Arrizkatzeko garatian, ja gaur 3. badulu usted. Galtzeula. Pero bestia be lanea zeitu itugu. Zeitu, bai. Pelota oso zaila eman du, Bai, zaila. Bueno, berari da tantoak entreatzen, Nik uste tantoa gehiago heldu beharra dagoela. Landun behar du, landu gaixio. Bai. Ez que, zeitatik izte, bostu uste behar galduko zitun. Bai, mordoska bai. Hemetxe, miren sake egiten. Ezker esartuko da Bizkaitarra, osta-ostakarri, zabalean mirenek, ekarri Olatzek, zabalean berriz ere, eta zazpi. Bueno, dagoeneko hirubider berdindu zaigu. 3, 4 eta 7. Bai, berriz ere tenea. Bueno, Iñaki, nik uste gaur eguraldiaren notizia dela, lehen da biziko zeuzia. Euski printzak atzaia, Printza, bai. Baditugu. Horrek animo, mateo. Bai. Bestelakoak izan ditugu, baina tira. Bai. Holaxe, ba. Bai. Bueno, biak zutik, ez dira eseritzen. Ez. Bai. Eta nik uste mirenek hemendik aurrea ez duela gehiegi, ez dela itxutuko jokatzen, tanto bukatzea jonkoa. Nik uste pixka kontrarioak landutzat edo ikusten dituena. Aukera dakanean oso enditoen ikustea badakila aurrian jogartzen ikusten badakila eta orduan oso ondo, baina arte gauzak oso polita egin ditu. Polita. Honek erreal gutxi egin ditu. Gutxi. Eta materiala esaten duzu ona, bai jokatzeko oso ona, bai. Bai. Larri Xamar, ezker parita jo, ezkerrez Olatzek, moztu Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak ekarri, txokoan Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak Larri Xamar ekarri, bere burua entregatu, eta orain lanak mirenentzat.
Ekarriko du, baina pelota bizka diurrikuz. Berriz ere bera enderatzen. Bizkaitarrak, Bizkaitarra zeitun bukatu inedu, eta fizikamente gaizki dagoen zer dagoen, zeitun aukera daka dominatzea pasatzeko, beno zeitun azten da bukatzea, eta baina enteratu inda, eta bestiak aprobetxatu du oso ondo. bueno, gutxienez partitua daukagu, Iñaki? Bai. Bai. Sake atera du Bilanikoak. Bizkaitarrak ezkerrez orain. Ezkerrez Gipuzkoarra, Zabalera, Kanpoa. baina hain Zabalera, Bai. hain Zabalera. Arrisgatu du, eta, Bai. bueno, etxeon gazki, gazki etxeon. Aukera, zulua ikusi du, eta Bai, frontiz erdintzeon, da hor ja, neurtu behar da, pelota. anguluak eta neurtu behar zatea, bizka. Bueno, sortzina. Bai. Bai, partidu aldaketa, A ber, ze pelota pelota. aldaketa, bai. Eta olatz sake egiten. Hemetxe. Aspaldi kontan partidu asko ari da irabazten olatz. Bai. Telebistan eman ditean txapelketan danak irabazitu, eta Bai, asko. Bai. Igual 10 partidu segidan irabaziz. Bai. no, Ez? Oso ondo, oso politia olatze. oso polita. Nik uste tolatzi aspertu iteela lanian. Bai, Zeitu nazten da, bai. Zaezpalimaka oan bezala, pues, ondo botia dago, beno, ja aukera honazaka, Aha. beno, bestalare, bea izanik golpe gehiokua, pues, lana gehixin beluke. Bai. Nekature igual pixka gehiago, inaki, Bai. Ez dakit. Bai, ale mateu, bai. Bai. Oi, asko ari da entregatzen, bai. Bederatzi urdin, bederatzi gorri, finala irabazi nahi bada, Bai, horrelako Homo tantoak este- ematea, homozte errealokin oso zaila da, zaila da, bai, asko jokatu behar da, bestelako Bai. asko inbiar duzu, bai. Bueno, pelota aldaketa, Bai, eta ez dio elkarri hemen legetan bezala. ez lehenko da, kuatagozun, Bai, ale mateu bintxet. Hortxe, mire. Esku bizartuko da txoko, eta ondo erantzun olatzek, ezkerrez urtse ginez, eta santo, Kanpoa. Zabalera berriz ere Bai. mireni, 10 olatzek, bederatzi, Nik uste mirene. pelota berdinekin zaitu beluko lehunek. Bai, ustezu bai. Bai. Pelotatan aldea ikusten duzu? Ba, pixka Geixo. bajuxioa da. Honek Bai. emanezko velozide geixio hartatzen da. Bai. Nik uste bez, oen behakin du. Lehen noin du tantatu Aha. bi jokotu ditu, beno, ja... Indarra eman da Bizkaitarrak, oso gaizki, Oso eta ondo! oso... Honek, Esan inekin? olatzek, baina aurreneko tantua, domino eta bigarren kuadro terdin zeitun, hasi da, ez da gizein nahi zuen, Bai, entrenatu ba. bindu, Bai, eta bestia bukatu. hori egin nahi balin badu, honek irabaztiko dio. Ze honetan, Bai. hau bihurriagoa da, bai. Malizia gehiago... 10 da. Miren zake ateratzen. Larritxa Marrekarri Bizkaitarrak, Zabalerak Tanto, Gipuzkoarrak tanto. eta tanto. 11 eta 10 urdina aurretik. Miren aurretik hain zuzen. Errepikapenean hortxe, Bizkaitarra sartu egin da, baina berandutxo, bai, Zabalean. Oso ondo iriki du, baina ezkerrakin oso ondo irikitzeu, Aha. Larartek aurrian ikustea, aurreko kuadruik ondo dominazitula. Bai. Zakea egiten bera, ondo Bizkaitarra ezkerrez Gipuzkoarra ere, oso Zabalera,
Zabaletik ezkerpareta jo Gipuzkoara eskubiz, erdian, Bizkaitara dominatzen, moztu, Mirenek ezkerrez ekarri, boleaz Data Bizkaitarrak, Bizkaitarrak, eta berriz erkantoa. Errezegi, etzi, ez da, inaki, bukatu behar hori, Nire fizikamente nekatu eta pixka, bueno, ez daka motiba ondileko lan nekatzeko, bueno, eta zeitun tanto bukatzea juten da. bai. 12 Mirenek, 10 Olatzek. Eta espero genuen partidua ikusten nahi, osea, Bai. bakoitzaren ezaguarriak ikusita, bai. Bueno, hau oso ondo da, Miren Larrarte oso ondo da. Aprobetxatzen, besti egitezken errealuak, o... Bai. Aukerak ematezka, eta aukerak eta honien bestiak oso ondo aprobetxatzen da. Holaxe, ba. Ikusten da golpez gehiago dela, baina zeitu nazten da aurrian tanto bukatu nahian, eta, bueno, ondo itez palemo bestiak aprobetxatzeko bukatzeko. Holaxe, bueno, pelota bilatikoa bienikoa, eta hortxe boskuadro terdian Bizkaitarra. Errebotera, pelota aldaketarik ez dago, lehenko nik uste biek hartu dutela gutxi gora bera, eta nahiko konforme daudela materialarekin. Ea zer egiten diko nireaki. Bizkaitarrak ezkerrez, Mirenek hortxe erdian, indarsuago Bizkaitarrak, Gipuzkoarak ekarri, indarsu Bizkaitarra, erdian, ezkerrez Bizkaitarra, traba pixkat elkarri egin diote, eta Bizkaitarrak oso derki bukatu du, 11 eta 12. Hemendik aurrera pixkat Errepikan bizikoare... Bai. Frontoi txikia da, baina honek ere asko eskatzen. Beno zabala. Hau beste frontoian pixka zabaltxua da. Bai. Osea, que, karo, 20 zentimetro asko da. Asko da, bai. Hemen txolaz, bere 11. tantoa lortu eta gero. Hortxe. Bai. Tanto oso ona. Bai, oso ona. Inderra, piken sartu. Velozidadea, bai. Hor dago, diferentzia ondina, hortxe dago, Hortxe, ikusten. Bai, ikusten da, zaki. 3 tanto, sakez egindakoak. Bai. Dago beste bire emandako justu eta bukatutakoa, eta hor azten da dominatzen, zakin azten da. Bueno, partitu 18 ira da. 12. Bai. Ez dago, Hemendik aurrea ez dago, errelo asko iteik, Ez, mingarriak errelo hain ez. Bai. Bizkaitar zare egiten. Horaz. Ez, luze, eta asko badioztu, Tanto horrek, laute erdia da, Iñaki. Bai. Errepika benez ikusten dugu. Pasa. Eta pasa. Da, mingarria, ez da nun, oida mingarria. Oida. Bai, hoxe da mingarria. Hortxe, Miren, 13 eta 12. Oso partidu biparetak Gipuzkoarrak eta tanto. 14 Urdinak, Miren Larrertek, 12 Olatz Arrizabalaga. Zenbat balio duten tanto guekin egin, Bai. 12 egonda. 12, erregalu bat esan duen bezala, falta zaketik, falta egitea. Bai. Altura hontan, ja... Mina. Bai. Zake ateratu Gipuzkoarrak, Zabalera Mirenek, oso ondo moztu Bizkaitarrak, tanto, ez ekarri Gipuzkoarrak, ez txapa. Txarra, bai. 13 eta 14. Horri, ikusten da pixka diferentzia, Olatzek, Arrizabalaga, jutean jotzea pelota, beste velozitate ematen jo. Eta, beste oso ondo da aprobetxatzen dauzkan aukera. Horrek, beri egiten nahi da, eta... Txulua oso ondo ikusten du beti Mirenek. Gero, hobeto edo karra bat. Potentzia gutxixio daka, eta, bueno, berak aprobetxatu, doaiak aprobetxatu birtu. Olaz,
sake egiten. Edara sakea. Ekarri, Gipuzkoarrak, goiko txapatzuen urruti. Atzera olatzek, oindartzu, ezkerrez Gipuzkoarrak. Ezker paretako, eskubiz sartuko da Bizkaitarra, bitparetak, eta tanto. Amalauna. Ez dago berriketarekin egin. Ez. Iruna, launa, zazpina, bederatzi, amabina, eta amalauna. Bai. Mirenek eskatu du, Larrartek eskatu du. Bai. Ondo eskatu gara pixkat. Bai. Pixkat nekatu behar ikusi. Goenko bi paetako abordentik izan mazun niko jungo zameno gehatu indata geho. Neki ere, ja, karo, amalauna. Bai. Partiduak onenak eman. Bai. Bueno, hemendik aurrera behar nerviluak eta nola kudeatzeuen, eta partidua... Bai, ez da zei tanto laudu aurretik junio, berdinaka jutia. Hemen tanto bakoitzan, mingarri eta irabaki horra. Bai. Bueno, Arrillaga darama Gipuzkoarrak erakusle, Marian, eta hortze ditugu bi pelotariak. Bizkaitarra zakea egiten, pelota aukera mintzat denbora gutxi galdu dute, ez bat ere ez. Bai, beste bakarrit ikusi da, pixkat, moteltxu guazala eta aldatu du eta lehenengo aurrenekoak nahi dira. Bai, Olaz. Gora. Ez, ona. Bigarren pelota bai. Azkeneko lozan. Bai. Oso polita Olazek. Bai. Baina, arrisku asko hartuta, Asko, bai. Gero, nik uste Mirenen pelota hori erdian geratu zaio. Mirenek zabalea uste, Pixka, bai. Beste metroa bazakan tokila eta zabaldu bazun. Bai. Bueno. 15 eta 4. Bai. Hortxe, Olaz. Ona zakea. Edoki erantzun Mirenek. Atzera Bizkaitara, bolea Gipuzkoarrak, moztu bikain Olazek. Bere burua saldu du orain, eta baita Mirenek ere, eta eraban ekatuta daude bi pelotariak. Gipuzkoarrak ekarri egin du, tanto egiteko mukoa Bizkaitarrak, eta ondo egin. 16 eta 14. Nahaztu xamarrak ezainekin. Bai, tanto oso polita hau, Eta nekagarria, Alturo hontan, ibilidean bezala aurrian hor da geho atzean da... Mirenek esan dizuna, ez du eozien bezala uzten, Oain zaiatua eta... Bai. Beste egon du, beste egin behar du tantua. Bai. Mirenek amore eman, sekulen ez. Eta ez dauka ederki, partidua. Oain ja... Ola txake egitea. Ezker sartuko da Gipuzkoarra. Arro. Oso ondo. Goiko kuadroetan. Bizkaitarrak larri xamar, zabalera, baina ez du... Hor. Partidua hor joaten ari zai. Bueno, partidua ez du galdu. Baina tanto asko, opari asko. Bai. 16 eta 15. Ikuskizun da. Partidua. Hementxe. Miren, badoa. Atera du, ekarri Bizkaitarra. Miren, oso ondo Bizkaitarra. Zabalera Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak oparitxe bat berriz ere. Bukatu beharraren, bukatu beharra. Bai. Bueno, bai. Ez du lan, matau zeitu bukatu inbiar. Bai. Ez du, bi azkeneko tantuak, oso ondo iritsi da. Baina... Bai. Bueno, antxe aukera gutxi gatzizke, Jaki, guain ez opari eta zer. Tanto etxe unak irazi. Eta ez duenak. Bai. Bueno.
Partidu politarikoa, Oso Bai. polita, oso polita. Bai. Eta markagailuari begiratuta, bai, ez da... Lo pelotak jokatzen uste egiten du, Bai. aurrian jokatzen uste egiten, ez du atrapelatzen pelotak Bai. bizila ez da, eta orduan, ez du dominatzen pelotak, zu dominatu bizen pelotak, Bai. eta orduan bilak hor bastante onda. Miren oso ondo aprobetxatzen edan bestien akatzak, eta karo, Bai, beste bai. golpe gehiago nola daka, pues bueno, honek aprobetxatu behar du, bestia guztu izkanak, ez? Horaxe, azkeneko muturre etorri zaizkiu, bi tanto alde bakoitzak 18 joateko, sakea Miren Larrarte. Badoa. Bueno. Hortxe sake egite. Bote, ezker paretako, ezker esatu Bizkaitarra, ondo, erresto ederra. Mirenek erdian, eskubi sartuko da. Eta indarsu Bizkaitarra, zakatakoa eskaintzen du bere pelotak, enteratu egin du hor bizka bat, Zabalera Mirenek, moztu Bizkaitarrak ederki, eta tanto, amazazpi eta amaztei. Ez du ondo zabaldu Miren Larartek eta orduan besti velozia eman dio, ez du oso dirizia handia egin, edo velozia handia egin da. Bueno, errekipika bena, baina saiatu. Saiatu, Defentsa, bai. Saiatu, jaki. Hementxe, bueno. Txaloak izango dira Bizkaitarra bentsat, Bai. bere azken zakean, 17 eta 16. Ai. Larri xamarekarri Mirenek, motel larriagoa eta tanto! Bizkaitarra txapeldun, Olatz Arrizabalaga. Pelota bote txarra indio eta deja de indu eta iritsi da oso Bai, bortzatuta. bai. Ezin izan du eman. Nik uste partiduak eman duena ikusten dela 18 eta Bai, 16an. Bai. Hortxe. Opariek Nik uste eginez. ezakian, ikusi demezela, oaingo zakien, lautardi ezbeno lago eta bua jota, velozida da ondila, emate hor dominatzen zuen pixka bat. Jo Bai, ditu beharrea lua, beno bortzio. Bai. Hola xe. Esate genduen, dirua nolabait ere gorri atera dela, eta jendearen iritziari. Gorriak irabazi duen dut sufrituta. Bueno, oraiko ontan, ondo. Bai, ondo. Hola xe. Bai. Ea, une batean elkarrizketa egingo diogu gaurko irabazleari, eta oraintxe ari dira gure langileak, hemen gauza prestatzen. Eta Olatzekin hitz egin nahi nuke, bai, kamarak eta jarri, eta urrengo partiduko pelotariak aurrean ditugu. Inekin, Gorriak, Olaetxea eta Lizeaga izango ditugu, eta Fernandez eta Apesetxea urdin. Bai. Ilusioz beteta, hementxe une batez utziko ditugu irudiak eta elkarrizketa egitera joango naiz. Bueno, zorionak Olatz. Eskerrik asko, bai. Zenbat partidu galdu gabe? Bueno, uda hontan ez dut galdu bat abez, esake seinale hona da, eta berrolan segitzen bagu, bentzat. Tira, nola ikusi ezoko horko partidua? Bueno, oso gogorra, ez da, nik uste dut biok nahiko kantzata amaitu dugula, maila aldetik igual, nik indar gehiago, berak igual joko gehiago egin dauela, baina azkenien, nik uste partidu gogorra, jentientzat ikusteko de politxe nik uste dut, eta bintzet posik egin dugu partidaz. Gu jende gaiztuak era, Olatz, eta esan dugu opari batzuk ere egin dituzula. Bai, ez da raroa, ni partidu bakotxean pare bat opari hitzetez beti. Baina, azken aldizen nahiko serio nabil, entrenaten topera, eta ia opari horre gitxiago badizen. Sakearekin ondo ibilitzera berriz, Bai, nik uste dut semifinaletan ene bala asmatu sakeagaz oso asko bez, eta geurre nik uste dut hartu txatela trukoa, eta azkenien pelota honekin biztakin, sakea ona badeko zuen tanto erdi egin dedeko zela.
zer esaten dizu, Antigoko txapela etxera eramateak? Ba, niretzako berezizia, ez da, niri beti guztizea txapelketa hau, mutiena ikusi otenean eta aurreko urteetan neskek jolastu da benean. Azkenan hau, hamengo giroa kristona da, oso herrikoia eta oso pelota salea, eta hamengo txapela bat nik uste dut edozein pelotarintzat berezizia dela. Nola ospatu behar duzu gaurko txapela? Bueno, familizeaz, baskalduz asko gehiago ezin dain, osake, hori, baskaltzera juno, ospatu apurtxuet eta formal etxera. Baskari hori, no? Hemen Donostian bertan edo medikampo? Ez dugu erabaki oraindik, sobre la marcha izango da, harrapetan bagu Donosti inguruen zozer politxeo lan baskaltzeko, eta jazta. Eskerrik asko, eta zorionak gogoan izan gaurko txapelketa hau. Bai, zuri, eskerrik asko. Ba, hauxe dira gaurko lehen da biziko txapeldunaren iritziak, une batez atzeen eskatzen genizuen, oso txekia egingo dugu atzeen hori, eta berehala gera berriz ere, kasu hontan promesen partidua ematen hain zuzen. Gure aurrean dauzkagu APZ-etxea, Urrengo Olaetxea, Lizeaga atzetik eta Fernandez aurretik, eta partidu polita izatekotan, eta horren kontakizuna berehala egiten hasiko gera. Utzune txiki bat, eta hementxe gaituzue berriz ere kontakizuna egiten. Elkarrizketa bukatu, eskaileran gora ibili, pelotariak ez ezik guk ere pixkatetsua berotu iaki, eta orain urrengo pelota partida ikusteko prest. Gauz polita badago, aurten 140 ikusle baino ez ditugu onartu frontoi hontan, tiki hontan, eta gaur jende bat sarrerak lortzeko bostaterdietarako hemen zegoen ekin. Eta, bai, eta ez dakit, zenbat, bilainitik ere jendeak gogotik etorri da. Bai. Eta oso goiz, egun argitzeako auki hartu eta hementxe. Parrandati zuzeni etorrego ziren gaziak, Hoi nik ez dut esango, jaki. Hoi nik ez dut esango, baina ea ondo aizean esaten. Bai. Bueno, ez da oso erreza da frontoi hau betetzen, eta gaur horlaxe gertatu dira gauzak. Bueno, lau pelotari oso polit, da printzipez bainepen partidu polita ikusteko moduan gaudeinekin. bai. Bai, hor apetetxeak euko du esperientzi gehizio partidu egiten jogatzen, hau ja lehen gurtian hemen zan, eta ja esperientzi ja gehizio euko du, baino bestia ikuste dira potentzia hondikuak, eta lehen esan deuna, hemen jotzeunak dakilenak oso ondo ibiltzea bendo jotzeunare bai, eta Lizeagak oso plantearra daka. Nik uste denbora gutxi barru, inaki, danai balin badezu apustua egingo dugu bion artean, denbora gutxi barru, 18 urte bete baino lehenago profesionaletan ikusiko degula. Oain zarrazka, 17? 16. 16, jode. Eta ez dakit, asko esaten igualari naiz, baina badakit, entrenatzaile honak eta ditu, bueno, Aimar Olaizolakin dabil, eta Orgoian zidu. bai, eta kasu honetan 16 urte, Astiarrako motila, Ekain Lizeaga, Mundarro elkartean dabil, eta azelaria, oso planta ederreko... Mundarroa Astigarrako kluba da. Bai, eta Bestio jartun. bi atzelariak, barkatu, bere laguntzailea berez, bai, Olaetxea, Unanukua, 20 urte, helduxeago, promesatan 20 urte... Bai. Baina partidu oso polita. Nik Lizeagaren kasuan ikusten dutena da, izugarrizko jotzaile hori ez da, asko jotzen du, baina pelota gutxi galdu eta artetsua da frontoian ekin. Bai, edadi hortan da jotzaileak normalki galdur egiten du edadi hortan, beti jotzien nahi izateu eta honek bizkat sujetatzeu pelota eta emateu... Bai. Ez dakit, geroxeak jakingo dugu dirua nola dago kasu honetan,
errezeloa daukat dirua gorri atera behar ote duen. Bai, hoi daukat, hoi daukat. Oso txapelketa polita egin dute. Fernandez, Bizkaitarra da o Riojanua? Riojanua. Oantxe ikusiko ditugu. Puemaiorkoa. Amazazpi urte, Nik uste legurtean ikusi genula. Bai. Antiona Besetzeak 19 urte, zuko esan dezuna. Frontoia asko ezautzen duena. Eta orain dirua ikusi behar dugu nola dagoen. Bueno, 37-42 Apesetxearen alde. Iñaki, ze esaten harik egu? Ze esaten harik nahiz? Esperintzien alde pixkat gehiago ezauture apesetxea eta, bueno, beti pelota zuzena da, eta, bueno, horrek beti ematen du konfientza pixkat, ez? Bai. Bueno, horrexe, bai. Apesetxea da Fernandez hortxe, Urdin, Errioxarra oso pelotari polita da, oso dalontzagabea eta, bai. Eta bien artean oso bikote polita egiten dute, ze bat templea da eta bai, oso polita. Orduan, kasu hontan, gorrientzat 37 boto eta 42 urdinentzat. Bueno, horlaxe daukagu. Ikusi berko materiala eta... Bai. Ikusi beharko dugu. Aurretik partidua jokatu zuten txapelketan, partidua hoxe bera. Grupo berdinen zauden. Bai, hoi da, eta Olaitxeak eta Lizeak 22, Fernandezek eta Apesetxeak 15. Bueno, aurten rebantxa badak ebitzen, Bai. Elkarrizketa bat egin dugu lehenxeago, eta horixe ikusteko moduan izango gara Iñaki momentu honetan. Ea ikusten dugun. Egunon, Antxona Apesetxea. Egunon. Goizuetar bat berriz ere finalean. Bai, lehen urten Salaberri jokatu zuen finala, oin dela 2 urtenik, eta oin dela 2 urtenik irabazi nun, lehen urten berak bai, eta berratxo honek seitzen duen. Earki, zer lo asko galdu aldezu partido dela eta? Ez, lo iosan beti bezalain dut, eta earki gaina. Inoiz etzea esenatu eta, ez? Bueno, nervio puntxu bat beti izaten da, baina, ni gehi esan alde hortatik ganta lo beti ongin izan dut, eta suerte hori badukit bintzat. Kontrario gorra dozkazuek gaur? Bai, arrun gorrak. Partidu irabazin juzte, gurire irabazin intziuten ligian, eta ni esan beste 2 partidukin gustora galditu nintzen, baina justu partidu horrekin nahiz eta geizkez jokatu iruditzen zit nire, jokatu nezakein okin ez nula jokatu, eta, aberroke jokatzen dut. Aste honetan Fernandez egin zein aldezu? Gutxi. Bakoitza badakio zein behar den, eta, gaur parte horretik pixko ditzein, eta jazta. Esai dazun, niri behintzat bai, esai dazun nola jokatu behar dazuen? Gure jokoa behintzat, nik uste atzen kargatzea dela, nahiz eta jakin atzeko asko jokatzen duen. Fernandezek aurretik golpe bizi-bizia dukio, eta reboten mina hilezakela iruditzen zit, eta nik pilota gozatzen duan, eta gero aukera baldin bada, bukatu. Antxon, bera zer moduzko jokuarekin dago momentu honetan? Nik uste gustora nola ez, gustora inez jokatzen, eta ratxa honego seitzen duen, joku puntu honek. Eskerrik asko, Antxon, da sortea. Hoietxe genituen Apesetxearen Antxonen hitzak. Eki, zu pelotan jokatzeaz gainera eta frontoientan asko, pelota aukeratzailea ere izan zinean. Ze kondizio beti behar du hemenko pelotak, Iñaki? Inbiar da, bilatzen una betxetan, inbiar da, pelota ezin dominatu, ez? Pelota bizitza maratzen metzunen, eta bizitza zen nuke ez botia dituguna. Azkarri biltzen oitak ikustu duzu, eozien koska ikustu nuen pelota oso harraten. Eta orduan, defentsi gabe gatzezea. Eta orduan, dana ezin di, pelota jotzaliei ezin dizuk, gendu. Dana, baino gehiagilare, neurri jartzen hortze dago, ez? Baino, aldian behin pelotak errebotea jotzen baldin bada, hau da, jotzaileak erakutsi behar du jotzailea dara, eta aldian behin... Bai. Ezin da, gehiagilare, ezin dezu danak kendu. Eman behituzu jotzailea behin pelota eman behituzu bizkat. Aurrela jaie,
osea, bestiai pelota jaie, nire zen da, nik botia beno gehiago behiritzen lurrin asko ibiltzen askotan bakizu, ez dizu denbora izertago maten. Eta hori bilatu behar da pixka gaztatutako pelota pixkat, pixka gaztatutakoa, beste gainotzean oso azkarrateatzea eta denboik ez dizu ematen defensa egiteko. Bale. Zure garaian, hemen zentzan, nondik ekartzen zerian pelotak, zure pelotari garaian, Baldakizu? Nondik etortzen zian? Bai, pelota, materiala, nondik? Materiala, nik ustetan, batek eta bestia, bertakoak eosi eta gero jetxi eta itezian, ordu materiale bajusi, oza, oain bezala, oain ordu nebazen, pelota bizik, Bai, Ez, hemen lehen esan dizu, nik hemen barandierean ikusi nuen, arrituta gatu nintzen, hor goien jozun, goiko zurikurtan, pelota zua, Oza, bazian, baino, normalki, generalian, hemen bakarrik ez danien pelota, askoz, ez oen bezalako bizigitzian. Bale. Soinu pixka dala ere behar du pelotak eta, Bai, soinu, bai. Asko estimatzen aldezu zu pelotan soinua, Iñaki? Zuk asko estimatzen aldezu pelotaren soinua? Bai. Horrek asko bai, jo. Prontoia etorreta soinu grazillo horrek, pelota berdina eta pelota grazinik espaldi mau, asko altzen du. Bai. Holaxe, bueno, poliki bigarren atarikoaren bukaeran gaude, hortxe lau pelotariak azkeneko oraingoz, zintzura bostitzen, eta esan dukon bezala, 37 boto daude gorrien alde, eta 42. Bueno, txistulariak eta guzti, hemen ditugu, eta esaten denoa, hau polikia da, jakitia gutxien ezkendia ze pentsatzen duen. Oso ondo. Gerokoak. Bai. Hola ze Bueno, txistulariak hemen, Kepa Bikario buru dutela, eta giro polito honetan, Antiguko pelota partituak ikusten. Hemen txistulariak, saio asko egiten dute hauek auzoan, bianak eta eskainiz eta polita da hau. Epaileak, Fernandez aurretik, APS-etxea segidan, eta aurrean, Olaetxea Mikel Txaperren atzetik, eta Ekain Lizeaga. Hortxe dituzue protagonista. Horrein promesa mailako finala izango da. Eta pilotariak aurkeztuko dizkizuet, gorri adituko dena aurrelarie, unanutik dator, Irurtzun klubean David pelotan. Olaetxearen aurkezpena egiten, momentu honetan. Josu Olaetxea. Aurrelari lanetan eginiko dena, azkigarra bat dator. Mundarro klubeko da, 16 urte ditu, eta bera da, Ekain Lizeaga. Lagunak erakara dituenak, Txardu indarra. Aurrelaria, Fuenmayor Egilador, San Juan klubeko da, 17 urte ditu, eta bera da, Jorge Fernández. Eta bera aurrelaria, urte ditu, Goizuetatik dator, umore ona taldean dabil, eta bera da, Antxon APS-etxea. Eta txampona botatzea ikustea jota zegin. Hortxe, eta txampona eran. Hortxe. Urdin. Gordin. Bueno. Fernandez izango da beraz sakea egiten. Eta ja ze itxura, ze bidea hartzen digun partidu honek. Esan bezala, lehenengoan, Fernandez eta APS-etxeak 15, Olaetxe eta Lizeagak 22. Eta... Horrek ez zer esan nahi du, Bai. Betire... Eta... APS-etxea baju xamarri ikusi nuen. Ez daki zer pasatzen zaion, edo galdutzat
Aixa Samarre mantzun, gaur gehiago jokatu beharra dauka zalantzarik. Bai. Bai. Bueno. Bai, gaur eutzi beharra daka beak, atzian eutzi beharra daka, bestela zaila daka. Jotzalia izpatizu hemen atzian ustean, hirugarren kuadro jotza bali madu, bentaja handila da. Bueno, partidu hasi da. Fernandezek moztu, Olatxeak gora, bat eta uskazontan urdin. Ondo, bilek, ez da erresa, oso ondo moztu du, eta besti oso ondo jaso du, beno? Goiko txapa. Bai. Leura dira oso pelotariak, Bai. Ez da, badakitoi, peiokeria bat esan dutela, baina... Lizeaga. Anton. Lizeaga. Anton. Pelota bajo bat hauik, urdinak, Bai, bajukoa. Fernandez. Ekain Lizeaga. Ondo neurtuta. Bai. Gorra tanto, Bai. Asko hile joatzen. Bai. Eta Lizeaga, bi eta Pelota honekin rebota botatzen aurretik botako beno atzetik kosta ingo da. Kosta. Eta orduan gehiago zartzede aurrera laiak eta nik usteko besti galdatuko guela, bilatuko guen. Bai. Fernandezak egiten. Olatxea. Fernandez. Olatxea, arro. Anjonetzak botea, oso horrela egin dio. Bai. Ja. Polita, Bai. Asko jokatzen. Bai. Apatetxea oso ondo ikusten dut, Bai. oso zentratuta eta pelote mila... Ze pelota ere amatu. Bai. Mutilonek, baki pelotan. Bai. Amasei urte. Urte dine, bai. Lehen esan dut, amasei urteren normalki jotzaliek eta galdure erretxo egiten du. Ez. Honek ez du maten. Nik uste profesionaletan azkar ikusi behar dugula motilago. Vale. Asko zata igual esatet, Kontuak eskatu igual egin. Ez nahi goikotxak egun batean. Gorra, Gorra, bai. Ezen dominatu bat bestiet, orduan haidea bi atzalaiak, bosgarren kuadro boste zeilea, hortxe. Sartu da. Txapa. Bat eta bi, naizta bukaera ziguarria izan, intentzioa, bai. Bai. Tanto gorra izan da hau, Bai. Bai. Esan duzu nahi jakin, pelota aldaketa datorremen, Bai. Nik uste baietze. Bai, Bestea, jokatzeko eharra da, beste pelota, Bai. Jotzaliak beste pixeak geixo nahi du. Seguro esango ala. Bueno, Olatxea, bere lehen da biztiko sake egiten. Luz. Ez du korrektu, ez? Ez du korrektu. Ez du maten hau besti ebeno bizila badanik, Ez.
Eta lurrian, Alderatziz, esan esango bizila nuke, bezan, lurrian geixo ez da juten, gora. Bai, gora ontsa Ez, jontzaio. ez. Ez? Ez? Akaso bestia pixka beho oaindik, Karreka geixo ote duen bai, pixkiat bai. iruditu zai, baina bestela irteera eta ez? Eta Bueno, lurrian ez da juten. ez da. Ez. Bueno, Fernandez ez. Hiru Olaitxeak bat. Fernandez, Errioxarra, Fuermaiorkoa. Errez jotzeu, Errez otzeu, bai. Elizea palankakin. Bai. Oso polita Fernandezek. Bere laugarrena, 4-1. Nik uste egazkeko lagatu bat zer horbatzea. Bai. Ezker paetian Bai, preso bai. xamar hartu du eta zure Zabalean, ondila onda. zabal asko Ondo zeo. aprobetsatu du bestiak, Bai. Lotxaga bai hortan. Oso pelotaria. bai. Olaitxea. Fernandezek. Liceaga. Abezetxea. Gogotik, Gogoakin, bai, oso pelota zeharra. Oso bolita. Pronto zer di jota rebota Bai, zartu bai. du, bizi jota. Bai, eskutik atera Bai, denak ikusi bai. da. Bai, oso bolita. Bost eta bat. Bueno, hemen katedra garratze igual, Gu beste gauzaztuk esaten, o berdintxegoa izango zara, ez da borrelakorik. Zeintu deskantzu eskatzeu, oike ikazu, Bai. Puskatze hori, Bai. Garai baten nekeak eta... Lehenago garai batean etxeon, tantu inbiartzen nun eskatzeko. Eskatzeko. Eskantzu eskatzeko. Oain berriz, sakea behin bueltatuz gero, Bai. bai, ondo Iñaki. Orduan uste lago boste eukitzitula, deskantzu bakoitzak eta Bai. oiga agotu artean. Bueno, bametxe euskalko Polita, gure horrean. jokatzeko ere pelota dira, Hau Bai. pelota hauneko, bueno, Beda, esan behar dago, Iñakiren kejaik ez daukagu, pelota aukeratzaile bezala, eta Julian Iparragirre oso ondo ari da, eta ez dakit hemendik txalotu behar dudan, meritxuak egin ditu txalotzeko, ze Bai. materiala oso txukuna izan da aurtengo Bai. txapelketan. Fernandez, zaka egiten. 5-1. Oraitxea. Zabalera Fernandezek. Ekarri Liceaga. oso ondo. Atzerankonek, zengote du. Ai, eramateko azan ikuste hori, Bado, neko pelota jokatzeko. Iru Bai, zezu baina bai. aurreti, baina botai gabe jo Bai, batzo paeta, bai, errepikabena, berrize, Bote gabe. Emetxe, bai. Ez dakizia pasatzen Hoi rebotatzeko jarri berda atxesio. Azesio, Bea, azesio, pelota, bai. Pelota izeitu bizkat, Bai, beste bai. dantzian. Esan, bai. Zazpi eta bat. Lehen da biztiko tantoa sakez. Bai. 22 urruti daude, baina Baino, bentaja handi ematea da, Beti hobizatea irabazten aztea, Bai. Hortxe, Fernandez. Jorge. Urdineko zondo haidia. Bai. Ondo ikusi ja, oso ondo. Bai, ondo, oso... Antxon. Ez du gehiago zatu. Bai, beno, korritu hasi Korritu, titulu, bai. Hoi, pelotazu hoi, askotan min gehiago goitik datorrena, Zer da, beno, baina, bai. fruti zerdin jota, Aha, oso ondo, haure. oso ondo. Partio politian, ikuste. Bai. Oso ondo. Naita bota du, Bai, zabalea, bai. apetetxea. Oso Horrek pelota esan ja da, nahi du, Frontoia zeutzen duela. Pelota ja da. Aurreneko egunean Fernández etorri zitzaigun esanez, ¿cómo hay que jugar? Da zenean, aquí haces mucho daño tirando a la derecha, al ancho. Eta gaur ere saiatuko da oraindik. Bai, sakeren bat igual ingo duz. Bai.
9-1. 9-1, eta bigarren kantua, Ja, hori sake. distantzi Handia da, handi xamarra da, Bai. Nik uste oraindik partiduak bere Bai, honera sartuko etorri da, gara. Bai. Borilla, oso borilla. Atzera oletxeak ezkerrez. Korritu, ekariara ere Antxonek. Ezkerrez zabalera oletxeak. Lizeagaren txak. Ondo, Antxon ezkerrez. Ez du gehiagin guruzatu oletxeak. Antxon. Oso sartua, dago Antxon, partidua, Bai, oso ondo da. Urrituz, defensa oso ona, Bai. urdina hoengo tantuan, da hoen haintzea pasaidia. Aha. Bi eta bederatzi. Utsa, Ez dakit zer egin nahi zuen. nik uste ez du ondo jo. Ez, Motxamar gehatu zailo, bai. emateu. Bi eta bederatzi, Pelota aldaketa berriz, pelota aldaketa. Hori nahi due... Ez da lehengokua da, no beste arte Ez dugu, dakit. no... Soinua. Bai, bera izango, Bai, gutxi ateratzen dago, Sartu intzaio, Antoni, Lizeaga. Ondo, gozatuz. Olea, Antonek. Eta txokoan, oso ederki oletxeak, bere burua saldu oletxeak, atzera Fernandezek, eta Ondo, tanto. ondo. Hor, ez ditu, engainatu, hola etxea eta salduta gatu. Bukatzea junda eta bestiak oso defensa ondo indu eta gero oso ondo kolokatu dira, bazabal eta bestia Bai. txokuen gatu da eta... Bai. Antoni galdetu diot, ea astean zehar elkarrekin hitz egin alduten, bat goizuetan da bestea fue mai horren da, bai etxe esan dizai. Bai. Fernández. Eta tanto, amaika eta Bai. bi. Latxare defensan pixkat, Bai, txapak eta bi bai, txapak joitu bai, eta... Bai, Baina, bestiak oso ondo bai dia defensan da. oso ondo. Bai. Oso ondo. Bere 17 urtetarako pelotaria da Bai. Fernandez ere, Bai. 12garrena lortu du eta 12 horietatik 3 sakez eginak. Berriz ere, Deskantzua. bai, deskansu ez etena bai, ze ikuste, 12 gerratantua. soka hori eten beharra zeola. Bai. 12 eta 2. Ez nuen esango partiduak bideo hartu bertzuenik, baina holaxe da ba, gure Bai. Hasiera txarra matama jozu azkar buelta hemen bestela akordatu gabe zulo ondo egiten da eta Bai, hoen bezala, bai. 12 eta 2 Aha, jokatzen ari dien bezala oso zail ikusten oso buelta zaila, batia. oso zaila. Eta apetetxe oso ondo bai da. Bai. Oso ondo. Eta Eman ez lekuan- pelotai bai. bizi-bizi jutea jotzea eta... Bai. Aurrekoan berriz, ez da, moral Bueno. kaskar samarrakein, Bai, eta gaur bai, oso indarzu eta... bai. Bai. Bizi-bizi jutea gogu Sei- egin peloten bila. Eta Fernandez iburuz zer Bai, diozu? oso pelota ja, aurrian... Lehenko korri jando txikilloitako bezalago, area eta ondea pixkat. Oiz esan behar, oi. ze horri aurreatu zea. Bai. Lehen hori holako ezian, hola eskumutor eginda jokatzen zuena, gaur gehizio, karo, han erdatu, orduan Bai, frontoi bai. latza esaten zian da... han... Bueno, tanto berri jokatzen. Zabalean Herriosarrak, atzera Olaitzeak, Antxone Boleaz, Olaitzeak txokoan, Fernandezek eskerrez atzera, Bai. Lizeagarentzat, Lizeak gozatu,
erdian Antxonek. Ezker parita jo, eskubiz Lizeaga, atzera. Antxon berriz ere. Bai. Eta ondo jarri. Antxon. Kiet, ez? Antxon ez da zaila. Eta Zaila. Zagoela etorri da eta bai. Hiru eta 12. Bai. Bai. Hemen indarra. Azpitik, Velozia, azpitik. Bai. Kosta uka etorri berzan dut, Bai. hori zaila bada. Zailagoa. Holaxe, ba. Bueno. Berrez aldatzei juste? Bai. Ez dago difintza honditik, pelotan. Batek atatzen duen eta beste atatzen egin. Ez. Ea, Lizeaga. Atzera. Antxon, bolea. Lizeagaren zait. Honek aurrean utzi. Ezkerrez, Fernandez berriz ere. Atzera. Boleaz. Lizeaga. Antxonek zabalera. Ekarri. Lizeagak. Fernandez egatzera. Antxonentzat. Utz eginez. Olaitxeak. Gora. Ezkerpaetien gora. Bai. Ez dauka goiz egokia. Ez, olaitxeak ez. Ez. Lehen ere atzera. Gora, bezabaleatan. Bai. Ez, hola utzak inda, benzan nahi nuke goiko txapare jogo, beku ere bai, ezkerga hiru lau pelota galdu ditu horre. 3 eta 13. Fernandez, Olaitxea, Fernandez erdian moztu. Olaitxea gatzera, Antxonek, eskubiz, dotore. Lizeagak ere bikain. Antxon. Bote bihurri samarra Lizeagari. Lizeagak. Ezkerra idez, ondo Antxon. Atzera Lizeagak. Antxonek, lau eta 13. Bueno, ea pixkiat berotzen zaigun partidua, baina urdinak eskatu dute. Bai, zagizko zotamano jolta, Bai, minartu ez dakit. Ikusten dugu, lehenko tanto nabai eta nabai urdinak, Fernandez zaitela zartzen gehiagi mareatzen, partidu dikoan bezala uste baino apesetxei dominatzen, gero erresago esango du pelota, Bai. Karo, 3. laugarren kuadruan zibilo behai dominatzeko. Ondo. Bentaja, dihua eta bakizu. Bai. Arruela jak, Nahi. zeitun tantu ginda eta lutzitu nahi. Bai. Oso do, irudi politak handerre, irudi politak. Hortxe, 3 pelotari hor ditugu, eta Fernandez bere erakuslearekin. Hementxe, Mikel Txoperina ere bai, makina bat partidutan epaili izan dakoa, Rufino Rekaldek ere bai ez duzte, zango nuke, eta Olaitxea sake egitera. Pelota... Bueno, Olaitxea, zokoa, ekarri Fernandezek, Oso, ondo. Lizeagak hortxe utzi, bere buru esaldu du. Bai. Atzera Olaitxeak. Oso ondo. Lizeaga bikain. Erosamarre, Olaitxea. Bai. Atzera Lizeaga. Antxon. Ekain Lizeaga. Antxon, ezkerrez ekain. Ondo. Bai, bi atzala jazene dominatu, Bai. zein nauzituan. Oso lehia, tema politikak. Bai. Antxon ezkerrez. Lizeaga.
Zabalera, Antxonek eramako du pelotari. Baita, eramaneke. Olaetxeak, Zabalera, Fernández, Lizeagaren zat. Tanto bila zikoan Lizeaga ere, Bai. baina ikusi dio oso bolika, oso Oso bolika. Fernández Nik uste Lizea gaur naztu egintara dejadakin da. baina partiduko tanto politena igual. Bai. Defensa ondo eta bukatu oso ondo. Oso ondo, oso ondo. Aurrena defenditu. Fernandezek eta bukatu oso ondo. Aha. Ezkerrantxo oso ondo esan da bizi-bizia. Ben dirizio emanez. Bai. 14 dago eta pelota hori da, baina jokua Bai. berdinako edo, esango nuke dagoela. Bueno, sakea egin Fernandezek, Lizeagak oztoza ekarri, eta orain gora joan zaio Oso ondo. Erriosari. Intentzio oso onaki, meno ezker... Baina hemen neurtu beharreko da hori, Bai. Bost eta malau. Bost eta malau, Olaetxea, una nukua sake egiten. Hemen txe. Korrika, Zabalera, Antxonek, ezkerraidean Nafarrak, Mozo, eta Bikan, oso ona. Fernandez eta hori, bikaina. Txapa gainean earki jarri eta pelotaren bidea, pike. Pikea bota du eta oso velozideekin da oso ondo jokatu bai. Bueno, bera. Nik uste konfintza handiak nahi dela urteinak eta gorrik ez. Gorrik galdu konfintza guztia eta zein ez dakitela biltze ez. Bai, zurekin bat. Ondo. Zaila. 16 eta bost. Intentzio honak jo apesetxeak ez, kerpa eta jo eta oso ondo. Orduan, oso partio ondik egiten nahi da. Ikusleen artean badago entenditzen dugu jendea. Badago. Bai. Jotzeko, bi atzalainen jotzeko era oso diferentia da, honek palankakin jotzeu eta bizi gutea apesetxe atzetik aurrea, gorputzetan anima. Bai. Zaila pelota, Oso pelota zaila bai. Bai. Horreztuko zatu Errizarrak, Zabalera bota nahi zuen Lizeagak. Zatu dio oso ondo Olaetxeak. Oso bolika Olaetxeak. Hor gehiagi, Erriza Fernandez gehiagi naztu da hor, bi aiak aurrien zaude dela, bolea eta... Bai. Bentajak emate joan, da, abantaia hori ez. Bai, lasaitasun hori. Lasaitasuna eta jokatzeko... Oraitxe ezak egiten egin. Eta tanto. Bueno. 7 eta 16. Lehen da biziko tantoa sakez. Beste aldetik berriz, Fernandezek iruditu eginak. 7 eta 16. Larritza marzakea, bikainora. Txarra da. A ber, errepikabenak zea ikusten digo nirekin. A ber, ezer argitzeri badaukagun. Bai, tu. Txarra, bai. Txarra, hometa. Amazazpi eta... Nik argi ikusit hemen. Bai. Oso ondo, Iñaki. Etxan oso ondo jokatu bazan, pero gaur gazki azidia eta... Bai. Fernández. Olaetxea. Fernández. Bizi-bizia du ezkerra, Bai, bizi-bizia. Bai. Oso ondo Lizeagara. Oso ondo Lizeaga berriz ere, Ederki. Antxon. Lizeaga. Larritza mar. Txulua ikusi du. Beretzat alaira pelota hau. Atzer Antxon, ze gogoarekin aritan Antxon jokatzen gaur, gustu amaten du. Zabalera eta tanta. Apedetxea, zerillo. Aida jokatzen dominatzen dago aurrela jai pelotasko usteizka jokaldia egiteko. No oso zerillo da baita, eman ez pelotai, Bai, eman. Hemen zortzita zazpi. Bueno, ez dago zer esanik. Urdinak erabat aurretik, eta gaina azita esango nuko. Bai.
Fernandez. Ezkerrez, eta Bestia ja, bai, nik uste eman beharreko honenak bai. eman da. Laugarren tantoa sakez egin da. Zaitun hartu bentaja urdinak, zer joatzen da, bestia akordatzeko partidua junda. Behatzita bat. konfiantza galdu. Behatzita bat, Claro. bai. Lizeaga. Antxon, gozatu. Gusto ematen du, Sí, bai. Ondo Fernandez ere. Ekarri, Larri Xamar Lizeagak, moztu Oso eta ondo. tanto. 27. Gustu ematen du, apesetzen nola jotzen da gozatzen pelota nola atatzen den. Bai, bai. Atzalai bate bizi igua. Gaur Bai. gainaz. Ego bestia oso ondo ahi da bain. Herri joan duak, gero, pelota asko da aurrian. Bai. Aukera asko. Hortxe, Jorge. Esker pakita jo, Ona izan da, eta tanto. Dana. Eta, Hoita bat. bai, 21 eta bosgarrena. Azkar. Azkar. Bai. Pelotaren borobila, aurrekoan 22 eta 15 eta 21 eta 7 orain. Lizeaga. Antxon. Lizeaga. Ondo. Olaitxea. Gauza Kanpoa, raro egin dio, kanpoa. eta partidua bukatu da. 22 eta 7. Eta Zatu gondo, eta bestiak, nik uste Olatxea, bueno, Lizea gare, bueno, Lizea da, pues bueno, hortxa ditu da, Olatxeak etzailo gauza ezikatea, eta arriesgatzen hasi da, gero, eta aha, Ahora haremos el sorteo de los vinos de Llurieta, que tendremos un número con la entrada y ese saldrá para participar en el sorteo. Laizter elkarrizketa bat egiteko modua izango dugu, eta aldala bi txapeldunekin egin nahi genuke elkarrizketa hori. Apezetxea eta Jorge pixka bat arnaz hartzen utziko diegu, eta ea biak elkarrizketatzen ditugu. Arnaza buelta ematen, Fernandez frontera atera aurretik, bere elastiko guztia blai egin da atera da, osea, eguraldi sargoi samarra ere bai, eta Bai. ea, bi pelotariak elkarrizketatzeko modua egiten dugu. Hortxe gure aurrean dauzkagu, frontoian inortxo ere ez, eta mikroa prestatzen diguten bezain azkar, elkarrizketatuko ditugu bi txapeldunak. Hortxe. Elkarrizketa, Antxon. Bai, Antxonek ere egin nahi nuke elkarrizketa, eta bera joateko esaten didatenean, hortxe egingo ditut elkarrizketak. Bueno, txapelduna egin nago momentu honetan. Zorionak, Antxon. Eskerrik asko. Felicidades, Jorge. Muchas gracias. Menudo sorpresón, digo yo. Habéis puesto el partido 9-1. Hemos empezado mejor que el otro día, que cuando jugamos contra ellos, y con el partido por delante todo es más fácil. Bueno, en todo momento habéis visto el viento a favor. Sí. Eso, importante era empezar bien y poder coger ventaja para luego estar más seguros, y al final con ventaja juegas mejor y tienes más suerte, que suele decir. ¿Qué supone para ti la chapela del Antiguo? Bueno, pues la verdad que bastante importante, porque después del parón este que ha habido con el coronavirus, poder ganar el primer torneo que juegas, y además importante aquí en San Sebastián, pues una gozada. ¿Y cómo te has visto tú mismo? ¿Contento? Sí, muy contento, sensaciones buenísimas. Eso, mejor de lo que pensaba que íbamos a sufrir un poco más, pero al final, bueno, hay partidos y partidos, y nos hemos llevado el partido. Y cuando vayas a Fuenmayor, ¿qué es lo que vas a decir del torneo? Es que aquí en medio San Sebastián, con un ambientazo del copón, y una gozada jugarlo aquí, la verdad. El frontón diferente a lo que sueles jugar y muy especial.
vamos a ser formales en la celebración de la txapela, Bueno, de momento sí, luego esta noche ya se veremos. Vale. Eskerrik asko. Eta baina Antxonekin, Antxon, Iñaki Goikotxearekin egon naiz, komentatzen, eta Iñakik esaten zidan, gustu ematen duela, zure eskutik pelota nola ateratzen den ikustean. Bueno, ez dakit, oain, egia esan, nik uste bastante joko honakin bueltu nitzala kuarentena ondoren. Eta, bueno, nik gustora hain naiz, disfrutatzen hain naiz, eta, bueno, jogune nik uste, ongi nitzala jogatzen, eta berrola zeitzen duan. Aurrekoa, 22 eta 15 galdu zenuten hauekin. Horri bat ere burua jaten aldu edo markatzen aldu. Bueno, partidu hori ligiakoa zen, eta ze gauza egin itxun ongi eta ze gaizki ikusteko balio izan duzun, ez? Zer egin zenuten gaizki Nik uste, ni batez gure jokoa behintzat zea nausitzen da, biek atzera kargatzea, eta ni partidu hartan enitzan ongi hasi, eta, bueno, partidu oso bate gozatu gabe bilin nintzen, ez da gaur hasieratik berriz fuerte hasi gabiek, eta, bueno, nik uste ikusi dela, ez, berezita jarriga, eta gero betire, lasai jo. Nola ospatu behar du txapela goizuetan? Bueno, launakin afari mato egin, eta hola, txintxo, taberna gestia berandu arte gelditzen hasi txintxo. Hala ere, ilusio pixka horren dizut txapelketa berri batek hemen. Bai, gainak, kuarentena ondoren aurreneko txapelketa, eta, bueno, joku honakin bueltuga, eta, niri torneo hau eta frontoia asko gustatzen zit, eta, bueno, egia esan oso pozik irabazita. Eskerrik asko, Antxon. Bueno, pues que lo paséis bien, Jorge. Buen viaje, pero formales, Eta besterik ez gure aldetik oraingoz behin hirugarren partidua laiztera hasiko zaigu, eta hirugarren partiduari buruzko kontakizunak Iñaki Goikotxea laguntzailearekin batera emango ditut gaur, elkarrizketa entzun duzue, urrengo partidua ere haundi izateko, boleto guztia baditu urrengoak ere, eta horren berri geroxeago izango duzue. Une batez, eskailerakiko ditut eta kontakizunari berehala helduko diot. Laizzer arte beraz. Haciendo me contaste, Bueno, hirugarren partidua, Iñaki, nagusiena. Hemen jende gazteare batago, baina 24 urteko bat ere bai, espinal esate baterako. Bueno, esan dezadan gaurko pelotariak momentu honetan, Elola Sarasa gorriz izango ditugula, eta espinal eta kaskue urdinez. Berriz ere, iritzi eske joan gara, Iñaki, eta zur lehen esaten zenitan, jendeak batean asmatu duela bestean ez. Bueno, oraingo hontan, Elola Sarasa daude irabazletza jotza, 45 punturekin, eta 34rekin espinal eta kaskue. Oso partidu polita. Bai. Principios, ikus ezagun ze... Potentzia gehiago mutila ondila badiak horrik, urdinak baino, eta bueno, jendiak potentzia horrengatik. Lehen ez du ez batzuk aurrendekoan asmatu, beno, bigarren nian bentaja handilekin irabazi urdinak, partidua aixa, nik uste eta bentaja hasieratik atei eta partidua azkar junda. Ez du bestiak... Nik ez garai batean zenbaterainoko ilusioa eragiten zizuen Antiguoko finalak, ez da? Baina hemen badago bat Elola Bizkarrean jartzen duena, zenbat amets egin ote du gaurko final honek bidaniko pelotariak. Ilusioz bete da, gainezka dator, eta jokatu berriz temple pixka baterekin jokatu behar dauka. Temple pixka baterekin, zer besterak gaztea da, oraindik gazkue, baina zakur zaharra da espinal. Bai. Eta espinal saiatuko da pixki bat ez dakit pultsua hartzen bilainiko pelotariari. Ikusiko da, berra. Teorikoki, oiranak oso erresatea benoko frontoia atatakoan. Bai. A ber, nola azaltzen. Bueno, aurreneko partidua nahiko gogorra izan zen,
elolak eta Sarazak 22, Espinal Gaskuek 19. Bai, Eta elolak 3 tanto egin zituen sakez. Esan nahi da, ez zara ego... Ez, paretxuen dela. Paretxon. Gazku ere oso gogorra da hemen, ondo doni hementzet, mutu txekin xamarra, eta askotan soltatu behar zateu, eta... Bai. Oso eskumutur politikoa da, Oso, bai. Oso laguna dira bi atzelariak, aste honetan elkarrekin entrenatu ere egin omen dira, kontatu dit. Ja. Eta... Planta erra daka, Erra. Zarazake planta... Bai, bikaina. Bikaina, bai. Bikaina. Hau, Ultzamakoa dira, Larraintzarkoa Gazkue, eta Eltzaburukoa berriz Gazkue, eta Elola Biainik etorri zaigu, Biainik gaur bi pelotari handia da, handia da, 21 urte Elolak, Iñaki Elolak, Tolosako klubean David, eta desente jokatutakoa dagoeneko hemen. Bai, hemen da jokatu du. Desente aldiz, bai. Desente, bai. Eltzaburukoa, esan bezala, 24 urte Sarazak, buruz gain elkartean David, eta atzelaria da. Bueno, horiek gaur bagorriz, oain urdinak etortzen zazigun, Espinal Iker aurretik, eta Andoni Gazkue atzetik, eta esan bezala, oso partidu gogorra jokatu zuten aurrekoan. 14 bitartean oso berdin eraman zuten. Eta Espinalek 24 urte esan dukun bezala, Uharteko pelota elkartekoa da, berak esaten zigun. Ze lastima aurtengo hau nire azken txapelketa izatea Antiguoko pelotalekua. Ze oso, Espinalek esaten Iker, bai. Zagetu hain mobila desente da biltza, pelotan kontu gontat, enpresan baikone hor saltza pixka bada bodolo, Mateu, eta... Baina, mobila, Iñaki, atzera edo aurrera edo, ze mobila bietakoa izaten dira? Bai. Ez dakeu, ez du egoendik izan indue gaugar batzu, beno ez dira hola atera, eta, zergatik, ze motibogatik, Bueno, gure mundu hau txikia da, baina mexikano bat badaukagu, ez dakit seinalea pasatzeko modurik izango genuken partidu guztiak ikusten ditu, bai, hortik. Eta Tilmalko daukagu laguntzaile bat, Hernandez bat, agurrak eta bilatzen dizkigu. Tramanalko. Bai, hor. Eta gaur ere agurtu nahi genuke, Hernandez, un saludo. ¿El sol sigue dormido? Pues no, se ha levantado y luce brillante en San Sebastián. Muy amable, un abrazo. Bueno. Ez denboa onena da pelota jokatzeko. Ez euskilik eta ez osea, euskil askotan zartu ditet, oain ez du moeste ditemeno. Vale. Esan nahi nuke, zetraztekin aigean, eta oraindik ere, mundu osotik, lehenkoan beste batek Los Angelestik esaten zuen. Egunero ikusten ditu zuen partidua eta orduan, mundu txikitikia gure hau, baina bizia. Mundu txikitia gehatu da baina. Bai. Bastar guztitatek ikuste dira, Bai, da zetraz nahi. Mexikon, pelotan toki askota jokatzen da, Bai. Lehen behintzat gure garailean da, nibi aldiz izan nintzen da. Bai. Toki askotan. Nu jokatu zen duen, Iñaki? Mexikon nu jokatu zen duen? Txotximilkon, eta gau besti ez da, mundiala noiz jokatu genuen. Han jokatu genuen mundiala, larago eta, ez da, sortzin ustez jokatu genuen. Bai. Gozale da apesetxeak. Gozale prozen eta hemen pasatzeko zeuna eta, antxe. Bai. Bueno, azeko zamen etxetik finalak ikusten, mila esker.
Bueno, okerrik ezela, hau Ramon antzadugu, ez dakit nunkoa dan, Ramon eskarrik asko, zu bezalakoak behar ditugu eta asko gainera, pelota indartuko bada. Eskarrik asko, eta egunon. Hola bueno, txistulariak izango ditugu, urtero rebendikazioare izaten da, eta txistularia sartu eta pelotariak eta, hor alde zauretik grabatutako elkarrizketa bat sartzeko moduan izango gera, baina lasai. Jendea bat ator, poliki gure frontoira. Eta hementxe lau protagonistak. Bueno, ez dakit ezer adirazi nahi duen honek, baina finalean 3 nafar, Iñaki, eta Gipuzkoar bakarra. Ez dakit ezer esanen, ez dut nolako irakurketak egin nahi. Bai. Baina, Bueno, azken aldean Gipuzkoarrak asko joidia, Bai, hor bai, goiko mailan Gipuzkoarra, bueno, naparra gordo de beti. Bai. Beti hor daude. Oso ondo. Bueno, pelotariak ari dira. Hemen, bi modutara egiten da, batetik organizazioa jartzen duen materialarekin eskua berotza egiten dute, eta gero pelota aukera egiteko momentuan beste momentu bat izaten da. Bai. Holaxe, hortxe ditugu lau pelotariak, Iñaki Lolasak egiteko prest, eta ea gure adiskide den Javi Rikok uzten digun partida ikusten. Esan dugun bezala, aurreko partidan 22-19 irabazi zuten Elola eta Sarasak, 14 egon zira, eta Espinal aurretik 18 eta 14 jarri zen, 19 eta 19tik 22 joan zitzaizkien. Orduan, berriketa gutxiko partidua izan zen. Bai. Hola, Hemen, azkeneko Espinale jokatutako azkeneko partidua, seguru asko, aurtengo uda ontako politena izan zen. Oso politena. Bai, fina da, pelotari fina da, eta orduan gauza gustatzen eska. Claro, gorputzare txikitza garrata ordu meti, gaurko, bueno, txikitzea eman ditu. Claro, lo que pasa que bestiak haundi dia, Bai. Iñaki Loli behiratu ere ez egizta. Zemeti buzkada nahu, Elola. Sarazare ez da. Bai, handiak. Hortatik, gari batetik ona pelota aldatuta. Bai, asko. Asko aldatu da. Bueno, hementxe dauzkagu pelotariak, txistulariak berela aterako zazigu, errebindikazioare izango da, eta ea, zer ematen digun guztak. Ordu baterako hortxe, 23-24 minutu falta zaizkigu, eta une batetik bestera, 3. txapelketari hasiera emango diogu. Hemetxe ditugu, txistulariak. Da txistulari egin batera, pelotariak. Hortxe. Bueno, eta aurkezpena geroxeako egingo dugu. Hementxe pelotariak. Eta txistulariak, pelotariak, eta esan dugu errebindikazioa ere urtero egiten dela, aurten ere izango da, eta bitarte horretan elkarrizketa aldez aurretik grabatutakoa sartuko dugu, eta elkarrizketa hori Joseba Sarasekin izan da. Ea ikusteko modu bat dugu. Egunon, Sarasa. Egunon. Bueno, etzaburutik itorri zea. Bai, etzaburutik gatoz, bai, a ber, nola dijoan gaurko partidua eta animokin. Zer nolako animoa gutzi dituzu herrian? Bueno, pues, jendea penakin ez, tema honekin tabla, pues, ez dina jende asko etorri, eta bueno, animoak baditut, eta bueno, jende pixkat etorri da, baina bueno, herritikan animoak ditut eta postik. Astean zer egin duzu? Ba, astean normala, lanean ego naiz, beti bezala, eta bueno, entrenatu dut biegun, eta bueno,
sentsazio honekin, eta ber gaur nolako partida bateatzen den. Eskuak eta? Eskuak ondo, gaur ez dago beldurrik, gaur ea ondo bukatzen du da, baina ez daukat beldurrik apustiko eskuak gaur. Ez, horrez aparte, oso dei gutxi jasotzen ari zeratelako zuek ere. Bai, ia esan orain ia ez daude partidurik, bakarrik hau da udako txapelketa bakarra, eta bueno, honekin hau da bakarra, orduan ez daukagu presarik. Zer moduz ikusi zu zure burua txapelketa honetan? Bueno, egia esan txapelketa pixka dudekin hasi nintzen, zeren ez dut asko entrenatu, baina gero ez eta hobeto sentitu naiz kantxan, eta finalera uste dut momentu honetan izan naizela. Bueno, irabazeko nola jokatu behar den esaidazu? Bueno, azkenan pixka bat Ikerri pilota kendu, bestela aurrean azkenan niretzako hoberena da. Eta Iñaki eta biok saiatu gara berari pilota kentzen, eta partidu batzean jokatu, eta alba da kendu pilota Ikerri eta irabatzen dugun. Astean zehar Andonirekin zein aldezu? Pues egia esan bai asko, zeren biak klupekoa gara, eta egia esan berarekin entrenatu dut biegunak. Orduan biak beti elkarrekin gaude, eta bueno, beti ere laguna gara, eta bueno, ez da, polita da ez, lagun batekin jokatzea kontran, eta ber... Horrek esan nahi du, gaur ere, galdu ala irabazi, lagun izan ez jarraituko zuela. Bai. Baina, alkarri zerbait esango diozu, ziripizka bat sartu. Bai, beti, ziritan beti gabiltza, baina hori. Azkenean lagunak beti izango gara, kantxan ez, baina galdu irabazi lagunak izango gara beti. Bueno, Joseba, txapelketa amaiera hon bat opa dizugu, eta onenak irabaztezala. Hori, da, eskerrik asko. Zorreatik. Eta ziren horren esan dituzuen, gero finalak bukatzerakoan eta sari banaketarako mesedez jendeak gehatzeko behaien zuen lekutan pizka protokoloakin eta jarraitzeko, ¿vale? Como comentaba en euskera, por favor, quedaros cada uno en vuestros asientos en la entrega de premios para seguir con el protocolo. Y, bueno, ya pelotariak aurkeztuko dituzue, eta gorri aurrelari lanetan ibiliko dena, 21 urte ditu, Iraniak dator, eta aurrera Tolosa klubean dabilera. Bera da, Iñaki Elola. Eta bere aurrelari lanetan ibiliko dena, Euskal dator, Guruztein klubeko da bera. 24 urte ditu, eta bera da, Joseba Sarasa. Eta urri zarituko direna, aurrelaria Iruñatik dator, Uarte klubekoa da, 24 urte ditu, eta bera da, Iker Espinal. Eta bere aztelari lanetan ibiliko dara, urdinez baita ere, 21 urte ditu, Larraintzarretik dator, Guruzkain klubekoa da, eta bera da, Andoni Castro. Txalo begoak nahi dugunan, bite gonariei, gaur izango dute beraien azkeneko partida 24 urte dituztelako eta txapelketa honetan 24 urte azpiko pelotari jokatzen dute. Como comentaba, hoy queremos aplaudir a dos pelotaris queridos en el antiguo, que ya cumplen 24 años y no pueden participar más años aquí en el antiguo porque este campeonato es para hasta 24 años, ¿no? Entonces, Txalo beroa mesedez, Joseba Sarasa. Eta Txalo beroa Iker Espinal. Bueno, egin beharreko aurkezpenak egin dira, eta txampona gorri urdin, eta zer da, hau, urdin, Iñaki. Urdin, bai. Urdin. Bueno, ez da gustatu. Ez da gustatu. Elorlari zaio gustatu, ez. Bufaka etorria, bai. Aurrenda gozakiak. Lehen galdetu garrantzia baldu. Bai. Ikusten denez, bai. Holoxe.
Bueno, txapelketa urten, 28 pelotariz hasi genuen, gero ordezkapenak eta 33ra joan zaigu, eta azkeneko partidua hautsa izango duzu. Espinal sakea egiten. Hortxe. Eta ez dago hobeto asteri. Bat, eta huts, sakez eginda. Bai. Justo. Etzun, emate holako pero sake zaila zan nire, no? Utsa, bolean sartu da eta... Bai. Gero... Buen asko zartze diarra da jaketa. Asko. Pelota... Hoi asko aldatu da pelota hortan. Espinal, berriz ere bien giarra, Espinalek zabalean, eta tanto. Bi eta... Uts. Bi eta uts. Erotuko du, Espinalek. Erotuko du. Espinalek ikustea zen nahi du. Koazi jo dakanean, aukera dakanean, aurrian jokatu nahi jo. A ber, naztu txo bizke mara. Bai. Hortxe Iker. Zer golpe politia, Nahi asko urtzatzen zer. Gaskueren esku hori. Eta lehitzeak esan arnuen. Arrimatu. Bai, ezkerrea sartu zaio, eta... Oandik ez du ikusi pelota polita, Mateo honek jokatzeko ala ematen du. Aurreneko ez da egita hoik. Aldatzea. Nahi jokoen aldatzea. Bai. Elolak begizkotako... Zenbakiak inda... Baitik, behotketak hortan ikuste hue. Zein da, deno probatu biharzate zituzun da, oain... Ederra, Hiru eta bat. Bai. Urdin. Azkar hasi da. Bai, lehen ere behatzi eta bat jarri zaigu. Baina pelota aldaketa, Zaitu behar. Bai. Ja bakutsa beria... Bai, aukera. Bai, hartu badaka zein izangoan. Hortxe, Espinal. Boliaz bien jarra. Antoni. Atzera. Sarasa ezkerre. Antoni. Zabaletik Espinalek. Atzera. Ezkerrez Sarasa. Gasque berriz ere. Politia, Bai. Oso dotore. Bai. Ez. Urdinak oso dotore hasi dira. Eta propio botatako azan, Naita botatako, bai. Lauta bat. Urdin. Gasko ere oso ondo hasi da, pelota oso ondo gozatzen da... Bai. Ikan. Gorri di guendik iniziatiba izti jautzi. Ez. Antoni, Sarasa ezkerrez. Oso edeki Antoni berriz ere. Bikain Sarasa. Espinal. Botibolea. Garbia. Traba, elkarri nabarmen. Bai. Bueno. Zabaletik Sarasa. Antoni ezkerrez. Ondo. Bueno, ari dira zezenak mantxotzen, bizke. Ederki Iñaki. Bai. Serio.
Ez da, berrikita egiten. Sarasa, Espinal. Iñaki. Zabalea. Ederki Iñaki. Eraman besterik ez. Gazte. Ahatzera Iñaki. Ondo. Sarasaritza pelotari gaina. Zabalera. Bolea zondo Gazkue. Iñaki. Eta tanto. Bi eta lau. Aurrien txan, nik uste bote ere jartzeko togu jaukiko zula. Beno aurrien txan da. Bai. Bueno, berriz ere pelota aldaketa. Oain, tanto nivelatu dia ja... Bai. Nik uste temple alkarri hartu diotela. Bai. Zan bezala, gure katedrak, 45 puntu eman dizkio Elola Sarazari, eta 34 Espinal eta Gazkueri. Iñaki Elola zake egiten. Ezkerrez, Gazkue, justu, moztu bilainikoak, eramanen Espinalek, Sarazaren pelota gozoa, atzera, boleaz, eta txapatera jantzaio Antoni Gazkueri, 3 eta 4. Hau beste musika bateko partidua da, Bakoitza badaki nola jokatu behar dan, urteinak aurrean jokatu nahi dute partidua, azpitik ibile pelota eta beste berriz golpe gehizio daka. Elolak emateo aurretik mingit jeiteula. Eta, beire zer egin du? Errealoak. Bikaina errealoa. 5 eta 3 Erolak sakez egindako utza. Bueno, motza. Espinalek eskuetan du bere aukerakoa. Eta hortxe, Huerteko pelikaria. Ez da gozatzen alde. Ez da... Esan dezu nahi egin, jokua urdinek aurrean egin nahi dute. Eta hortxe... Aukera da bakoitzian, hor naztu nahi te. Aurren. Bai. 6 eta 3. Ez da ikusten, oain ikusian da... Ez nik uste oain di partidua daula, Bai, oain di partidua luzia dago. Beno... Konfiantza daka, Boleaz Gazkue. Hirugarrena segidan, Hirugarrena. Politxa, oso. Sarasa, ederki. Ezkarrez. Espinal. Utsa eginez, Elola. Ezkarrez botea. Nahi dela. Sarasak ez zuen hori gatzekoan. Ikusten... Bakoitza bere baza jokatzen nahi da, baina ez da ikusten olako... Zazpita iru ez da txuzera. Ze aldeta jungoan. No urdinako zondo, gustatzen ez eskit. Bakile, nola jokatu behar duen. Bai. Gazkue oso ondo da jokatzen. Eta orduan... Nik impresio daukat, oraindik ere partidu asko dagoena, Bai. Sarasar erabat defensan bakarri da eta... Bai. Iniziatiba hartu gabe gorre, urdinak aintzeue, eta ezinean, pelota zaila jartzen, beti kostauka jokatu biharra, eta horrek... Bueno, hauek ez dagoete botilleron beharrik, elkarrekin hitzen, eta... Hauek eskola txikia pasata daude. Bai. 7-3.
Espinal sakea egite. Hortxe dozkagu. Zarazazai. Espinal. Eta Iñaki. Uts. Zortzita iru. Bigarrena, horlaxe. Bai, aurreneko bat, eta... Bai. No, zortzigarrena. Eta zulua egiten airea, Bai. Hauei asko jogatu behar zaie berdintzeko, Claro. Bai. Ja, horretazua. Boletxa. Hori ere bai. Eta tanto. Beretzi eta iru. Momentu honetan urdeinak emate bek eixio diela, Bai. Iniziatiba behar hartzeu eta beak izaten bezala musika behar hartzeu, Bai. Besteak musikaren tambolinak. Bai. Bai. Espinal, Zarazak, Espinalek zaintzak gainean utzi. Iñaki Keramat, Zabalera Espinalek. Atzere Lola. Gaskue. Jo. Ezkerrez kaso honetan Espinalek. Iñaki Gatzera, bolea sartuko da Gaskue, atzera Iñaki, Gaskue, berriz ere. Bai. Oaingo sotaman ezkerrez, baina atzera. Jo, ibiliera politia dauka Gaskuek, askarra. Azkarra. Bai. Eta bolea, defensa ondila, eta hemen asko balio du. Bai. Politia, tantoa. Bai. Gaskue, Zaraza ezkerrez. Espinal, ezkerrez. Erdian. Gaskuek, atzera Iñakik, dotore. Zabaletik Gaskuek. Pelota bilduz. Berriz ere Gaskuek. Atzera, Iñaki golea. Espinal. Maliziz beti bezala. Zabalera, Espinalek, ekarri Zarazak. Zabalera, Espinalek, ekarri Iñakik. Atzera Espinalek, ekarriko du. Ona, politia. Oh! Amar eta iru. Politia. Espinal hemen jendeak asko matxetzen du, estimatzen du. Gauz ezberdinak egiten ditu, politia. Oso ara, tanto ara, bai. Defensa ondile egin du elolak, pelota oso zailek eman ditu, baina Espinalek oso ondo jokatu du. Bai. Oso ondo. Eta bukera oso ondo eman ditu. Bai. Amar da iru. Gorrik, Zaraza espalima gehixio jotzen da dominatzen espalimazten. Ez da oseinik. Ez da oseinik. Espinal, hortxe. Iñaki. Claro. Bai. Txapara. Lau eta mar. Tantoa Gorri. Nekatuta, Bai. Elorra ikustea, bestia markatzo errimua eta ordune itxoiteko. Bai, itxoiteko. Deskantzua. Bai, bere buruaren presioak ere bai seguru asko pixka bat, Oso ilusioz gainezka, ilusio batzutan alde egiten du, baina beste batzutan itxo berak eta... Bai. Deskantzuik ez duzkatu, bueno, area fronte izan junda, deskantzu bizka hartuta, Bueno, horrek balio. Hoi ikase egiten da. Bai. Jokatu poderik ez ikasen da, bai. Hortxe, Lola. Bidenikoa. Espinal. Zabalera Erola. Eraman,
elola bera, ez da, Ez, aiza jo ematemen, no, ez du... ez. Ezka asko aida jokatzen, Asko aida jokatzen. Eman, Eta direzioare bai, direzioare bai, baina moztu eta karo. Bai, oantxe, Iñaki. Joseba Sarazak. Andorik azke. Ja, ederki. Ederki, bai, bizi. Bai. Direzio manez. Bai. Bai. Efektuak eman de jotak bote txikila zeitun eroi da. Zeitun. Zeitun, ikusuko zuen guk emendik. Bai. Zaila da. Bizkarre bat da ikustea lehen da bizikoan edo bigarren izan. Baina, erdilanetan dira, Bai, zula ondia. Bai. Eskerrez, dira. Bueno, Sarazak. Nik uste eta bai dela pixkat, ez? Bai. Zaraza, pelota eman ez zeinikio, ez du... Da parte hartu ez gehiagi, Parte, egia da, elola asko sartzen ari dela, bolea ez da bat da beste, baina... Bai. Bueno, 5-11, sakea gorri. Urdin arrestoan. Iñaki Elora. Espinal bolea. Gozatu gabe. Bai. Sartu egin zaio Gaskueri. Bai. Ezkerrez Zaraza. Bueno. Bai. Ezkerrez berriz ere. Ja, haure gozatu gabe. Bai, gozaka ez denbora guztia, bai. Bera, zer txukun. Ondo Iñaki. Zaio eskubiz ateratzen zara zai, Ez. Oi, erra. Bai. 12 eta 5. Bai. Zate ikusten, gorri deitzaile ikusten komodo, ez? Zara zabintzet gozatu zen nipelotek eta frontizen, beti frontiz errite bera. Bai. Ez da, zazpitan partidu erdia jokatuta. Eharra du. Erola nahi du, ez? Hartza erolak eman nahi dio, no... Venga, Iñaki, biparetak, txaldu txamarrak, ekarri Espinalek, atzera Iñaki, zer bolita. Zelota zaila zan, berri zer bolean sartuko da, eta tanto Iñaki, 6-12. Zan belozea ondina, mandilo elolak, eta hautzin beto gitik atai ditu. Nik uste velozidadea ikaundina, hautzen Iñakiren eskuetan egotara. Guan, veloziak behiak atea ditu beto gitik, eta hoi agazkuek hemen di pelota oso zaila mandun daba, eta bigarrena pelota zaila bazan. Zaila. Bueno, 6-12. Iñaki Elola zake egiten, bilainiko motilia, bizkorra, hortzen. Espina bolea, ezker arro, eta arro, eta 7 eta 15. Bueno, aizearen norabidea pixka bat aldatu itzaio. Hau, hazi da guain rimua jartzen da velozia handia ematen jo, erola. Handia. Emetxe, bihainikoa, 20 urte. Ezkerrez, Gaskuek, Iñaki berri. Gazte boleaz. Atzera,
Bikain ekarri, oso, txukin, bai. Sarasa, Gazkue, Iñaki Lola, atzera, boleaz Gazkue, Iñaki, txokoa, espinale jaso, Sarasak, Bikain, lehen da biziko zinekin. Iñakik, atzera, eta ze polita Gazkuek. Atzera Iñaki berriz ere, Gazkuek, atzera Iñakik, berdin, Gazkuek bolea, atzera Iñakik, zenbat dihoaz, Iñaki, lau bost, lau errezka, bosgarren ezakoa, Zeigarrena, barru. Erra! Oso erra! Oso ondo! Oso erra! Zortzi eta mabi. Bueno. Behar genuen. Eta kontatuko rimuntan erola behaita, pelota guztiek eta... Bai. Jotzen da, ez dakit, ritmoa partidu luze xamarri ingotu esan joan. Lasaitzeko esaten dio. Bai, karo, ritmo hortan ezin da, hoendik partidu berdin gaudeta. Lasai, Sarasak postata eman dio. Arna sartzeko. Zakur logike balio du bizki bat. Hortxe Iñaki. Espinal txokoa. Atzera Iñaki. Ekarri Gazkuek. Atzera Sarasak. Ekarri Gazkuek. Iñaki rintza pelota. Zabalera oso. Zabaletik txamadera. Gazkuek. Bederatzi eta amabi. Bueno, pelotaren borobila, Iñaki. Bai. Ez que guain, iniziatiba gorrik hartu, ez? Bai. Lehen urdeina hartu eta area tone ibiltze zituen, ez? Kruzatu eta pelota eta guain gorrik iniziatiba hartu eta indar gehiago nola dakeen, pues guain behar dominatze gue. Lautanto segidan, amabita bostetik, behatzi amabira. Bueno. Amaita bostien ikuste zan, partidu bastante urdin, pero bestaldea jarri da. Bestaldea. Hau da pelotaren ederra. Bai. Beti karta jakinakin, ez. Hortxe, patxara. Espinaz sartu izinik. Bai. Gainetik pasatzeu eta... Bai. Lasai jokatzeko eskatzen diote Gazkueri, oandik badagoela aldea eta... Bai. Eta Elorla berriz patxada hartu du, eta... Elorla rekuperatu behar du, zatek... Bai, asko jokatzen. Ritmo hontan... Bera izango da zak egiten. Ordu batak eta 6 azpen minutu. Hortxe. Iñaki... Gazkue. Gozatu Sarasa. Oso pelota zaila bikain Gazkue. Atzera Iñaki. Eta tanto. 10 eta 12. 5 tanto segidan, etenik gabe. Momentu honetan dan aldatu da, partidua dan aldatu da. Iñaki, dirua jokatzeko eskatzen diate. Ze jokatu behar da. Bai. Ez da erresa, Ez da erresa. Iñaki Lola. Espinal. Zondo, mondatua. Eskumutu horretan indar asko dauka Lorak. Indarsua, pelotaria. Zabalean. Gaztuek atzera. Sarasa ezkerrez. Eta txapatera Espinalez. Bai. 11 eta 12. Gezina, da pelota guztia aida lehen hori bi oso ondo jotu Espinalek, Bai. Kruzatuz pelota fortzatzen gorrik, zuzen ez jotzako. Zoltzen jokotze boleme gorrik aixe dominatzen. Bai. Bueno. Ikuskizunera bat, partidua, hemen auskalo segerta dituken. 11 gorri, 12 urdin. Iñaki. Erdira. Eta tanto, Amabina.
Bai, zaki ere aldatu behar zakan bizkat erola, zatik espinal zartze zan aide askotan da minitez egon. Bai. Eta bain zuzen atea du. Bai. Iñaki sakea egiten. 12 na. Lehen da biztiko berdiketa. Ezkerrez Gaskue, Larri Xamar, Elola Gazera, Boleaz Gaskue, Ahatzera Iñaki libratuz, Armiar Masareak goitik kenduz, Ahatzera Bilainarrak oso pelota txarra, ondo ekarri Gaskuek, ezkerrez Iñaki, eta Gaskuek utz. 13 eta 12. Bai. Zaila bai da beti bolean da, oain nik uste botea bazakaren denboa, beno, aurreatu itea. Iñaki, ez dakit ezer esan nahi duen aurreko partiduak. 18 eta 14 Espinali irabazten. Gero 19 eta 19 galdu. Ez dakit ezer esan nahi duen. Oain martza berdintxu jote ujola, Bai, oizo nahi aldu. Bai. 13 eta 12. Iñaki, Espinal, Iñaki, Ahatzera, Gaskue Bolea, Iñaki, asko sartzen ari da Elola, Eta, ez da, tatu. Ona, bai, goiko oso kuadroan za, baina. Espinal, urzein da, Iñaki, eta Espinaletxa batera. 14 eta 12. Pensa, 5 eta 12 partidua eta 14 eta 12 momentu dutan. Behatzi tanto errezkan. Errez esaten da, Bai. Errez esaten da. Iñaki, ez. Baina, segundu etxo batzu bai jan, hor, batxaran, asko sartzen ari da Iñaki, Bai. 14 eta 12. Beak haintzen du, beak ritmua eta guztia. Eta tanto. Bigarren sakean. Bai. Iñakiri lasai, aita ez zotedan, lasai jokatzeko esaten dio. Entzutetan hauski, aurkua. 15 eta 12. Espinal. Iñaki, Ahatzera. Gaskuerentzat. Biparetak nahi gabe, baina hortxe, aurrean. Sara-sarintza pelota atzean. Espinal. Elola Gazera. Gaskue. Iñaki. Gora eta gora. 13 eta 15. Beraz ikatu Iñaki. Bai. Eta bain, bueno. Bere buruarekin azerre adori Gaskue. Bai. Ez dut uste... Ezinien da bidoan bestiak ritmo handia jartzeo eta mehen atzeko zuluen zartuta. Bere ritmotik ateitu eta... Bai. Ematen, haize joelola, Amar bat antu duntan. Oso bolea batzuk, oso politak eskaini dizkigu hortenko udontan. Politak eta indarrondi, veloziadiak eta... Veloziadiak, bai. Eskumuturra, oso biziko motzila da. Bieniko reglaria. Bueno, abuztuaren lauan hasitako txapelketa kostata berez abuztuan bukatzeko zen irailera etorrekera, baina bere azkeneko egunean dago gaur iaz Aingeru de la Fuente pelotari batek partidua galdu egin zuen. Alaz guztiz esan zuen. Egun polita da hau gaur pasatu dena, eta bueno, nik uste gaurko pelotariek ere antzeko zerbait izango luketela. Bai. Bueno. Iker Espinal sakea egiten. 13 eta 15.
Hortxe. Iker. Sarasa Joseba. Antoni Gaskue. Pelota aldatu be. Bai, aldatu be. Bai. Pelota motela ba. Motelak ba. Bai. Oso motelago. Pentsa, Laute erdian dabiltz jokatzen, Bai. Polika. Laute erdian, Bai. Oantxe. Zabaletik, Sarasar. Bildu, bikain. Eta Espinalek ekarri. Ona. Oso polika, oso tanto polika. Txaloak izango direinekin. Gorra, Sarasar, atzera. Ezkerrez, Gaskuek. Erola, Eskubi. Ezker paleta jo, Eskubi sartuko da. Gaskue. Asko balio dut Antonek, Bai. Tira. Ze tanto ikusten ari, Gogorra tanto, Bai. Oso gogorra. Bai. Ez dago fantasia hondirik. Joseba, ezkerrez, ondo. Txokuan. Oso ondo. Gorra, Bai, laugarren kuadruan zartuta delanak eta tanto bukatzen zaila. Ezin balantzaka dabil. Bai. Iñaki. Bikaina. Amazuduta mairu. Bai. Lur jota. Motela la pelota, Pelota motela da. Motela. Atxedera bai izango dutela. Jendeak uste, konforme dagoen egin. Bueno, atxedera hartzea diguaz dendenak. Iñaki zintzurra bostiko du. Joseba gauzara bera egiten ari da. Espinal ere bai. Bai, tanto gogorra zandu hau. Oso gogorra. Honek bere faktura pasoko. Bai, ez bat erretu. Olako. Bai, eske hemen dikibiri eta aurria eta asko jo beharreko pelota dau dantzatu nahi baduzu. Bai. Ezin, laugarren kuadrotik ate ezin. Dana bolea sartzezian laugarren kuadruan, da hortzi danak laugarren kuadruan sartuta pelota orduan ikusi itezu eta iritsi itezean. Bai. Baina, momentu enten, irutanto bentajatxo polita da. Bai, polita. Erabakita ez dago partidua, baina, bueno. Material aldatuko du eta material horrekin oain arte elorak akutsi du nauzi dala. Beste velozia besartzen du. Bai. Ege da espinal artista eta Gaskue pelotari fina. Bai. Baina ziztua pelotari. Bai. Bueno. Errestokoak errestora joan dira.
eta Iñaki Elolak pelota aldaketa pensatzeko zen bezala. Egin du. Bueno. Hau bizitxoa izango da pelota hau, Bai, nik uste behotu indala pixkat, Aztieran etzan, hala, gero bain... Dibintza handia dago. Handia. Ez da holako... Ez. Elora. Amalau eta amazei. Polita tantoa. Bueno, bai, urteina gaitia hilu bizia, Bai. Ikuste peloto guan ezin dela, beste pelotatatzak guan ezin duela dominatu orduan. Aukera txiki bada dunean, arriskatu ditzen du. Bai. Espinalek. Oso ondo, oen guan oso tanto harra egin du. Erre. Amalau eta amazei. Hementxe, urdinak. Izketan. Horaxe, ba. Espinal. Ja, bizia, guztua ematen du. Pelota nola ateratzen den atzaparra horietatik. Sarazai. Atera. Gaztuek moztuz. Larri xamar Elora. Espinalek ezkerra. Ezkerrez Sarazai. Bera jotzen, golea zorain. Espinalek saldu egin du bere burua. Atzera, baina gozatu gabe Gaztuen. Ez dakit nekea ez ote dan... Bai. Iñaki, ez dakit. Bueno. Nik uste pelota pixka, beste bitanto jotza aure behotuko dara pixka, bizituko ala, oain ez da... Bai. Nik errazelo daukat aurreko tantotik dagoeneko bizitu ala pelota. Bai. Sarasa. Espinal. Zabalera ezkerrez. Ekarri Sarazak, etzan erreza. Diparita politak Espinalek, Elolak ekarri. Moztu Gazkuek, ezkerrez Sarazak. Txokoan utzi Espinalek. Atzera Gazkuek orain, ea Sarazak eramaten duen, eskubinduen ondo. Txokoan Espinalek, Iñaki ekarri, Zabalean deja da. Iñaki Zabalera, Espinalek ekarri, atzera eta oso kanto politia. Emango. Eramo de polita. Oiez. Oso polita, Iñaki, bezondaiala. Amazazpi eta malau. Oso tanto Erre tantoa. Oan pelotaren, nik uste Horrena motela zaben, tantoetan behotu da pixkat eta... Bai, polita. Elola oso ondo, txokoa eta oso ondo juten da, ea mateko... Amazazpi eta malau, markagailuan zalantzarekin dabiltza. Bueno, txaloak, markagailuko arduruak gure nagintzak ere. Bueno. No, hain mutela ondila esateko, txokoan da oso ondo juten da, Ondatzen dara, bai. Bueno. Amazazpi eta malau. Iakirentzat. Atzera. Bikaina. Karriko te du, ez du ekarri. Gaztuek emezortzita amalau. Aurreko partituan alderazi zintzatzen. Espinal emezortzia eta gaur 14an. Aurreko partituko joku bera. Bueno, hemetxe, lau pelotariak. Lasa izaten diote Elolari. Zato bizia. Gazkue, Sarasa ezkerrez. Antoni eskubiduan ekarri. Sarasa, barkatu. Eta txero polita utzitu
zulo hau. Nola aprobetxatu duen aukera babali madu, Espinaren nola aprobetxatzen du, bukatzeko. Bai. Zalantzan da bitze, materialarekin. Zalantzan. Bar. Aukeratu dute, bai. 15-18. Zuen? Urrengo tanto egiten duenak, alde baterako besterako esperantzak izan ditzake, baina erabaki horra da nik uste tanto hau, Ba, hemenik aurrea... Ez da berrikita egin. Ez da, ez. Gaskue, moztu. Elola kondo, atzera, azka, bizko gaina pelota, eman. Bai. Boliaz, Gaskue. Iñakiretzat. Hau berria eta hu, ez? Bai, berria. Hau gehiago da bil, Bai, asko da bil hau, bai. Bai. Utz egin du. Eta tanto. Utz egin du eta 16-18. Berriz aldatu ingo, Bai, asko da bil hau, Bai, nik uste hombre. Bai. Hau desentibili da pelota. Elurrian da asko biltzezan, urdinei bat ez zaion komeni. Ez komeni. Zaitu tankera eman dite eta... 16-18. Bai. Bueno. Bentaja partidu oraindik hemen Antiguon. 72 garren txapelketa bukaera. Sarazak, Zabalean Espinalek, Andoni Boliaz ekarri, Sarazak atzera, Boliaz Andoni, Zokoan, Iñaki sartuko da, Iñaki atzera, Gaskuek ekarri, Gaskuek Boliaz berriz ere, Sarazak osatu gabe, eta tanto. 19 eta 16. Ez du gozatu, baina ez da izan. Ez du gozatu. Erola lerrein da dago, Bai. Lerrein da. Urduñak arreuke Espinalek ez du, ez zerrenda edo gorri pasadia dominatzea, eta ja, 3-lautik aztean jo, azkenian... Bai. 5 ez bale maz, 6 garrenian. 19-16. Bueno. Biainiko horrelaria sake egiten, hementxe. Hortxe. Eta tanto. Hogeita 16. Bigarren tantoa da sake egiten duguna oso okerrez banago. Hirugarrena da, Uste baiete ez da Bai, egite, Iñaki. Ba, lehen uste eta putatu zula. Karo, aurri izan diteke, bai, aurri izan diteke. Hirugarrena. Eskarrik asko. Maizu ona eukitzak, asko balio du. Elorak, 20-16. Espinal. Atzera Gaskue. Eta Espinal entzatu horrein pelota. Atzera honek, bolia sartuko da Iñakik, ekarri Zabalera bota nahi zuen Espinalek. Zarazak atzea pasea Bai. Izan de jo. Eta orain tanto. Lehenu pasea bihartu. Bai, hostia, bate bideak konpondu. Ez. Eta aurrea jundan nien bestiak Bai. atzea pasea bihartu. Iñaki lerrein da, berriz ere deskansu eskatzen. Beak emandu partiduko... Bai, martxa, bai. Martxa guzti ja. Bentaja pechka ba, 37, baino... Bada. Bestiek egainien daude. Espinalek egiten duen tantoa gehienetan oso konsumo gutxikoa izatea. Pitat, ez da jota. Ez. Bai. Bestea jokatu eta bera bukatu, baina ez da... Bai. Hola xe. Ez, bakoitza bere duaina dazkat, orduan aprobetxatzen nahi dira. Bai. Golpe gehiago dake eta horrek elolak aurretik. Ez ka aurretik, hemen aurrela jotzailean min gehiago batzala joen du. Ez bai. Karo, zatik, aurrela jak iruterretik jotzale madu eta, karo, bostetiko zeitik, han zaria zeitu nik ustezu. Bai.
alduntzinek esan zidan egun batean. Hemen jendeak uste izugarrizko jotzailea. Ez. Eraman, eta aurrekoak. Bai. Aurreko aurrelai batek jotzaile bali maren mina hondi egiten du. Zakien minintako berrezkondako beti zaude rekadista esaten bezala. Bai. Bueno. Gorra partidua, Bai, gorra. Hasieran ematezun, Bai. Nek 12 hortan, partidu pues, ja utzita zela, beno geolola zartu da, eta beste ritmo bat martza jarri du, eta buelta mandile partidu bai. Bai. Bueno. Doain, hortxe. 17 irutante asko dira, irutante alde. Honek, espinaleke, bela motela bat dela. Bai, motela. Eskubia, tebia luke zakia, elole kendu azteko. Bai. Ondo. Elola, oso motela hau. Bai. Iñaki ez dauka honek aurrekoaren zizturik, ez? Iñaki. Eta zapatera finalek, 21 eta... Beha, konfientza hartu du Elolak eta beak pelota motelakin pelota bizi ematen dio. Bai. Eta... Bueno, pelota aldaketa eta azken arnasetean partidua. 21 eta 17 eta, bueno, pronostikoak ondo, orainkoan ere, Iñaki, 45, 24, bueno... Bai. Hortxe. Iñakirentzat. Atzera. Andoni. Iñakik aurrean ez du ezertxoro jakin hau. Ez. Andoni. Utz eginez, baina ondo. Berriz ebera. Gazku ere hasieran oso ondo gozatu du, beno banko gozaka hitz, ez zin gozatu. Zein. Atzera Iñaki. Andoni. Trato handile, Bai. Handie. Eta tonto, bukatu da partidua, 22 eta 17. Elola Sarasa txapeldun. Bueno, Iñaki, koiz polita pasaden izurekin. Eta, datorren urteako ere, urruntikako gauza baino, datorren urterako ere, ondi balimagea, izango gea. Eskarrik asko, Iñaki, eta bazkatzera joaten utziko zaituen momentuetan. Eskarrik asko. Holaxe, bueno, bukatu da urteko txapelketa, Espinal eta Sarasak 22, Elorlak eta Sarasak 22, Espinalek eta Gaskuek 17 eta jokatu beharrekoak jokatu dira eta sari banaketa egingo da une batetik. Vale. Gero, sari banaketa eginda gero, bai, sari banaketa eginda gero, egingo da txapeldunekin elkarrizketa. Orain arnasari buelta eman ezin daude orain dere, eta utzi egin behar diot, bai. Saituan juta, bai. Bueno. Bai, alaxe da. Bueno, opariak hortxe, Barandilla Buskak eta Estatu Batuetatik Jose Amaizek bialitako eskultura kristalezko polita eta oso polita, sari banaketa egingo da. Ez da erreza izaten sari banaketa ondo egitea, eta aurten ondo egiten ditugu. Hortxe dauzkagu gure laguntzaileak, Julián Ibarragirre, Javi Rico, Ángel Nieto, Mikel Huerta Etxeberria, Agustín Soriano, Juanjo Calonge, Juankar Saiz de Urturi, zein gehiago, noski
presidente jauna ere bai, Jesus Mari Rubio, talde guztia emetxari da lan, hainbeste buruaste ematen digun bukera hau behar bezala egin ahal izateko. Hementxe dauzkagu pelotariak esegita, oso nekatuak guztiak ere, Joseba Sarazak parra egiten du, Iñakik ere bai, partiduan ez bezala, eta hortxe mailak eta jarri, eta sari banaketa egingo dugu. Epaiak ere manduzkagu, Rufino eta Mikel eta Rufino, eta une batetik bestera, sari banaketa izango dugu. Eguraldia lagundu digu, eta amaiera on bat ematen digun. Jende gehien txuena hementxe geratu da, zan bezala aurten protokoloak zirela eta 350 ikusle izatetik asko murriztu behar izan dugu, eta 140 inguru hortan bildu eta errenditu gera. Gogorra izan da hori guztiontzat, haserreak ere izan ditugu, baina ez geneukan beste egitekorik, beste modurik, eta datorren urterako gaitza menderatu xea izango aldugu, behar bezala sari banaketa egin alizateko, eta ez musukoekin, eta jendea etortzeko, eta ez dakiz zer nolako protokoloak alde galatan bete behar izateko eta bar. Eta gatozen sari banakea ikastea. Hementxe dauzkagu pelotariak aurrean, sari banaketa egitera dijoala esan du Inigo Bianak, eta hango seinalea entzuko dugu. Beste hainbat sari dauzkegu banatzeko, eta horri egingo diogu. Alde batetik, Antiboko Txirain elkarteak argazki lehiaketa bat egin du, eta badaukagu irabazlea. Bere argazki lehiaketaren irabazlea Beñat Uribe Etxeberria da, eta bere lagun batek jasoko du Mikel Eguren Txirain elkarteko zuzendaritzakoak emango dio saria. Txalo bere bat, Beñat Uribe Etxeberria bentzat. Bigarren saria, Camino Agirre saria da. Eta sari hau txapelketan zehar dotoreztiak portatu den pilotariari eman ditu. Eta Antiguako pilotazaleoken ustez, Iker Espinal izan da dotoreztiak portatu den pilotaria txapelketan zehar. Eta Mikel Huerta, Antiguako pilotazaleok elkarteko kideak emango dio saria. Gure errekonozitzen duen saria da hori, Mikel Huerta Etxeberriarekin, Iker Espinal. Jendeak asko estimatzen duen pelotaria da, Iker, eta promesetan nabarmendu den pelotarientzat izango da hurrengo sari hau. Antona Bezetxeak irabazi du. Bueno, laugarren saria. Nagusien mailan final egunean nabarmendu den pilotariarentzako izango da. Nagusien mailan nabarmendu den pilotariarentzat. Final egunean nabarmendu dena nagusien mailan Iñaki Elora da. Iñaki Elorarentzat da saria. Eta
oraindik ere beste sari bat geratzen da. Bueno, eta hiru adituz osaturiko epaimahaiak Antonio Maiko Benedezkoa sarian norentzat behar den erabakiteko zinto egin dute pilotari bakoitzaren puntuaketa. Euren erabaki, etorkizunik handiena ikusten zaion pilotaria Ekain Lizea da. Sari polita da hau, Maiz Oroimenezkoa, eta aurten promesa handiena bezala ikusi dena, Iker Lizeaga da, agurtzan Maiz da entregatu diona, eta Josean Maizi eta bere familiari Ameriketara gure agurra. Bueno, eta nik uste sari berezia bukatu dirala, eta hemendik aurrera sari ofizialak izango dira. Azpitxapelduna Miren Larrarte izan da, txalo beroa. Miren Larrarte izango da urrengo saria jasoko duena, emakumezkoetan azpitxapelduna. Miren badaki zertan irabaztea behin da berriz hemen Antiguan, berarentzat txaloak, eta urrengo saria Olatz Arrizabalagarentzat izango da. Bizkaitarra, hortxe duzue. Txaloak berarentzat. Eta Jesus Mari Rubio eta Nekane Arzailuz zinegozia, Bizkaitarri bere saria emate, eta musukoa jarri beharra, maskarilla famatori jarri beharra eskatu zaizio. Olatzi, hortxe, txapelduna, Jesus Mari Rubio, Olatz Arrizabalaga eta Nekane Arzailuz Donostiako zinegozia. Orain, promesa mailarako bigarrenak, Josu Olaetxea eta Ekain Lizeaga izango dira. Eta saria eskaintzen Agustin Soriano eta Julian Iparragirre. Zantut Julianek lan handia egin duela, eta esan gabe doa Agustinek ere lan handia egin duela urtengo txapelketa hau egin dadin. Hortxe pelotariak diruarekin eta sariekin eta ilusio guztiak ez dituzte bete noski, baina sari politarekin dijoaz etxera. Eta orain, promesa mailako txapeldunak eta txapelak mai gainean utzi ditu Juanjo Kalonjek, eta txapeldunak orain, Juanjo Apesetxea eta Jorge Fernández. Aurtengo protokoloak horrela eskatuta, norberak bere buruari jarri behar dio txapela, eta txekea eta guzti, eta hortxe Maria Jesus Iduatek zinegoziarekin, eta Jesus Mari Rubiorekin, hortxe permesitako txapeldunak, partidu bikaina jokatu ostean, eta etorrik era azkeneko puntura. Nagusien mailan Espinal eta Gazkue izango ditugu. Hauetxek izan baitira finalistak. Eta sariak ematen Angel Nieto eta Juankar Saez de Urturi. Pelotariekin, hortxe. Eskerrik asko Juankar, eskerrik asko Angel, eta noski eskerrik asko peloteriak ere. Iker eta Andoni hortxe ditugu guztiak, eta une batetik bestera aurtengo txapeldunak 2020ko
72. txapelketari loturik joango diran izen nagusiak. Iñaki Elola eta Joseba Sarasa hortxe dauzkatu, Jesus Mari Rubio eta Nekare Arzaiuz saria ematen, beren buruari nork bereari txapela jarri, eta erdira aterako dira argazkilarien lekura. Ea, sariak eta guztiak hortxe. Aurtengo txapeldunak txaloa merezi dituzte, eta une batez txapela kentzeko eskatu beharko nieke, gero argazkiak eta egin alizateko. Bueno, aurtengo txapelketa bukatu da bai, eta besterik ez, hemen jendea joan egingo da, gustatuko litzaidake irabazleekin elkarrizketa bana egitea. Eskerrik asko, Iñaki Goikotxea gurekin egon baita azken momentura bitartean, larun bat ondo bukatu eta aurren arte. Eskerrik asko, baita. Ea elkarrizketa egiteko modua egiten dugun. Lasai. Oraindik ere ingo ditugu eta gero, txapeldunak elkarrizketa du behar ditugu. Bueno, argazki ofizialak egiten ari dira pelotari guztiak. Txapeleta guzti, ez da erraza pelotari bakoitzea bereiztea, eta orain bai bereiziko ditugula txapela kendu eta gero. Eta ali izan ez gero pelotari hauek txapeldunak gutxienez, eta espinal ere ali izan ez gero, elkarrizketatuko nuke poz-pozik aizkeneko urtea izango baita hemen jokatu ahal izango duena. Hor, lau pelotariak, argazkiak egiten behin da berriz, baina jendea sartu da, eta Ander Alkezarrek nahiko lan badu argazkiak irudiak behar bezala eman ahal izateko. Hortxe, dendenak, momentu polita dira hauek eta gogoratzekoak, eta uzten baldin badikute behinepein, elkarrizketa gustatuko litzaidake, elkarrizketa egitea. Hortxe dendenak, jendea pozik, dendenak ezen oski maila berean, baina jendea pozik, eta argazki poli bat egiteko moduak egiten dituzten. Hortxe ikusten ditugu Jesus Mari Rubio agurtzen emaiz, zein gehiago, Mari Jesus Situate, Nekani Arzaiuz, Julian Iparragirre, Zelara Interrak, eta orain bai bukatu dela aurtengo txapelketa jendearentzat. Gureza lana geratzen da oraindik ere, eta ahal bada behinepein elkarrizketa egan nahi genieke. Ea posible zaigun, norbait elkarrizketatzea, gauzak eta elkartzen baldin bat dituzte elkarrizketak eta espinal ere bai, txapeldunak eta espinal. Bueno, txapeldunekin hor guztiak erdian ikusten ditugu.
nahaztu samar gabiltza momentu honetan, eta azkeneko argazkiak izango aldira hoiek, eta hauetan ez da errazi izaten, eta hurrengo aldizkarirako ere argazkiak behar ditugu, ze txapeldunekin gustatzen zaigu iraileko azala nola baitere egitea, eta pelotariak etortzen diranean, elkarrizketa egingo dugu, bai, baina lehen da bizi Iker Espinalekin egin egiten, ze kontatua edukiko du eta. Bueno, Iker, pues no ha podido ser. No, parecía que sí, tal y como habíamos empezado, pero bueno, ellos le han dado mucho, yo creo que nos han ganado por eso, y ante eso no podemos hacer mucho más. Han jugado mucho. ¿El material ha tenido alguna importancia? No, el material era las 4 pelotas eran para los 4 iguales, y nosotros ya teníamos también para darle como ellos, pero el Ola le da mucho. Parece que en este frontón, poniéndola en las esquinas haces, pero yo siempre he dicho que aquí si no tienes golpe no haces nada porque la dejas servida, y ya hemos visto que el Ola le ha dado mucho y cuando han empezado para atrás pues nos han arrollado. ¿Aceptas el veredicto del 22-17? Sí, tal y como han jugado son claros merecedores de la victoria, y al final pues ante eso no podemos hacer mucho más. ¿Qué vamos a hacer nosotros el año que viene sin ti? Me tendréis que traer, tenéis que subir la edad. O bajar de edad. Bueno, oye, agradecido por todo, por tus grandes lecciones de pelota en el frontón antiguo. La gente te aprecia mucho. Sigue, no con la chapela, pero por lo menos con el aprecio de los pelotazales del antiguo. Eskerrik asko, Iker. Eskerrik asko. Bueno, ea orain, ea txapeldunak ekartzeko modua egiten dugun, ze hauek ere zer esanaketa izango dituzte, eta egia da orain argazkiak egin ari direlakotik, eta nik uste Joseba Sarrasarekin laizter elkarrizketa egiteko moduan izango naizela, eta hementxe dago txapela eta guzti. Bueno, hemen dator Sarrasa jauna. Bueno, Sarrasa, Joseba, ze kolore dauka txapelak? Kolore ona, beti hau zaila da irabaztea, geroz eta zailagoa, eta gero azkeneko urtea aurten, eta ez dago beto bukatzeko posibiladerik. Momentu batean partidua zaila ere eduki duzue. Bai, hasieran oso gaizki, ez dara gaizki hasi, baina Ikerrek asmatu da horrean, eta pixkat urduritu gara, bere jokan sartu gara, eta gero buelta eman diogu bigarren partean, eta pilotan segitu dugu, eta Iñakik oso ondo eman dio pilotari, eta lortugu partida berdintzea, eta gero bukaeran partida gorritzen da, eta lortugu garaipena lortzea. Balantze hona egin duzu, aurten guztua zaude Antigoen egindako jokoarekin. Ba, egia esan Antigoen beti gustura nago egindako jokoarekin, eta aurten ere oso pozik nago nire jokoarekin. Bueno, da txapela jartzen nola egiten duzu, nola jartzen duzu txapela? Ez dauka kostumbra askori, baina... A ver, jarri, bai. Bai, gero zentza zailagoa da lortzea, baina... Bai, eskerrik asko. Bai. Eta eltzaburu aldean ondo bili. Bai, eskerrik asko. Egune baten ikusten gera. Hoi da. Frontoitxo hartan, eskerrik asko. Bueno, beste elkarrizketa bat ere egin nahi genuke, eta kaso honetan Iñaki Elolarekin, eta Iñaki Elolak txapela jarrita dakar. Hemen dago musukoa jarrita. Gogorra partidua, Iñaki, gogorra partidu izan, Bai, oso gogorra.
esan hasieran desastre hasi geha. Ni espinalen jogun sartze ditzen, da beti behar egitezite tanto, eta gero akordatu geha. Hola ez genekala parti irazik eta atze hasi geha, eta ez etorri irazik dela partido. Eta partidu gogorra ere bai. Bai, horrei esan erdiparen da, behiek pelota motelen atoe, bat numeroko eta horrekin hasia. Gu alde numezela buena iten nun, saiatu segi, eta gu alderdi eritzen tanto, bestetan behienak, gehienak gure alderdi eridia eta guztua, esan. Astea luze egin zaik hau, Bai, bueno, esan eskutatik da nahiko guztuli naiz, lasaizta da naiz. Pixka rekuperatu jo, baina gaur berriz txikitu jo esku eta guain berriz rekuperatzea. Eta batzea, hasik segi marko du. Partidu baldaukak hemendik aurrera? Ez, baina esan momentu naiz, jo dire asko ian amalauen noak hau presentazioa eta ordu arte ez da, momentu mentzat partik ganda, esko rekuperatzea saiatu erko du behintzat. Bueno, eta Bilaini ze esan behar deko, ze espero ote dute Bilaini? Ez da, esan efazioa eta ona etorreia eta eskerrekan behiatikan, etorreia entzat. Entragak eta ere gutxitzeren, da goizen goiz etorreia, entragak hartu barro sartu eta behiek uste gozatu dela, goe partiokin da guzti ongo jala dituz zait. Tira, etxaferoik izan otea? Ez da, bai momentu entzat ez da izango gehi gol izango, baina ez da, ez da dian. Nola ospatu behar dizu zuek? Eta guk aburuzan bazkaiak hau behin, da antxe bazkaldu eharki, eta gero bianiak jun, da antxe tabernan trago pareatu hartu, eta antxe amarko da lota, zintzo dintza. 20 urte eta nagusietan txapela. Ba, bueno, esan ikiste ilusi egin dut, hemen finala jatzia, iraztea hondik gane gehiago. Lehen espero hondean irazte ikan da, irazte dut, eta esan oso guztua bai. Tira, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eta urren arte, esan beharrekoak esan ditugu, eta badago euskeraz hitz politat, honen bestez hitza, honen bestez aurtengoak bukatu baititugu. Gurekin egon zeraten hoi, mila esker, eta alba dugu, datorren urtean ere, hementxe izango gaituzue, Antiguoko pelotaleku honetatik, pelota txoko bat nolabait ere mundu osora zabaltzen. Hori izan da gure alegina, eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Mila esker.